greban, eta hori? Baldakizu historiako lehen greba gaur bezalako egun batez izan zela duela 3.000 urte baino gehiago. Elkartasunagatik gu ere greban gaude. Artisauak grebara! Artisauak grebara! Artisauak! Ezkoaz lanera. Osteguna amonaren egun. Bale, baina gehiago azalduko aldidazue greba honi buruz. Bai, noski inigo. Historiako lehen greba Kristo aurreko 1152ko azaroaren 14 hasi zen, eta Ramses hirugarrenaren erregealdian gertatu zen, 20. dinastian. 60 artisauk erregen haranean lana egiteri uko egin ziotenean. Gertaeraren kontakizuna Italiako Turingo Egiptoko museoan gordetako greba papiron aurkitu du dezakegu. Faraoiak 62 urte zituen eta 29 urte zeramatzan errege. Garai hartan Egiptoren gainbera hasi zen eta bertatik zaila zen berreskuratzea. Ramses hirugarrenaren langilek aurrekarikik gabeko gertaera bat burutu zuten 3 aldiz egin zuten greba. Honela dio papiroren paragrafo batek. Goseak eta egarriak bultzatuta etorri gara ona. Ez dugu arroparik, ez arrairik, ez barazkirik. Idatzi hau gure jaunon, faraoi eta gure buruzegi bisirrari gure mantenua eskatzeko da. All the old paintings on the tomb, they do the sun dance, don't you know? If they move too quick, they're falling down like a domino. Benetan grebe ingo duzue gaur arrazo jonengatik, ondo pentsatu duzue? A ber, zer ingo duzue adibidez ostegun goiz batean irratxai hori gadezuek? Gauza pilo bat, adibidez, kuadro bat margotu? Hoi da, kuadro bat margotuko dugu, kuadro impresionista bat. Hori da. Ara, impresionismoa hori da, impresionismo terminoa moneten lan baten izenburutik irator, impresioa eguzkia sortzen. Eta gaur bezalako egun batean jaio zen Monet, ez altzaizu iria ona iruditzen apur bat lan egitea eta margolari honi buruz gehiago ikastea. Kontua da inigo, ez dugula lanik egin behar, Claude Monet 1840an Parisen jaio zela jakiteko. Ez da ere jakiteko, Eugene Boudin ezagutu ostean margolaritzari dedikatzea erabaki zuela. Edo 1893an bere kuadroan mitxoletak margotu zuela. Hori ba. Eutxiko gorrenen mitxoleta loratzeko ezun behar inor. Izotzaren beldur bat zeneieko zeginen autiezkor. Beraz, ez duzu lanik egingo, ez da? Ke ba, ez da pentsatu ere. Gainera, ni kuadro bat pintatu ondoren agian kruztero bat egitara joango naiz, edo zetazeoak ikustera. Oso ideia ona, mai. Ni zurekin joango naiz. Sorte pixka batekin agian, bale zuri bat ikusiko dugu eta. Hori da, bale zuri bat, gaurko egunez 1851an Moby Dick eleberria argitaratu zuten. Venga, lan pixka bat egin horri buruz zerbait gehiago aipatzeko. A ber, ez dugu lanik egin behar Moby Dick Herman Melville estatuatuar idazle eta elebegirriak argitaratutako abenturazko eleberri bat dela jakiteko. Ez dugu lanik egin behar, ez da ere, historioa dein azazue Ismael esaldi ospetsuarekin hasten dela jakiteko. Edo kapitainaren izena Ahab dela, edo itsasontzia Pekuot dela. Trapped on an island, waiting for my life to start, searching for someone to feel, sitting round a weary heart, an ancient inspiration, a noble craft of the sea, white ivory companion, sun-beaten mystery, attracts my full inspection, nautical emperor, you're the ship for me. Ez daukazu erremediorik bikote, egunen batean itsasontzi horretatik jaisten bazarete, abixatu. Inigo, greban gaudela? Hori da, greban. Eta egunen batean barkutik jaisten bagara ba, irla zoragarri batera joateko izango. Hori da, uarte eder batera, adibidez, Palma Irlara. Eta gainera, kitarra batekin joango gara. Y aquí una guitarra suena en la isla de Palma, donde unas manos recorren un mastín para decir sin palabras, te quiero.
Te quiero. Antonio Flores hori da mesede zerbait egin eta Lola Floresen semeari buruzko informazioa bilatu. Ez dute zer egin behar Antonio González Flores abeslaria 1970etan Madrilen jaio zela jakiteko inigo. Edo Lolito eta Rosarioren anaia dela, edo bere azken zuzeneko kontzertua 1985 maiatzaren 20ean Iruñean eskaini zuela. Ez dugu lanik egin behar inegu, ulertu. Eta ez dugu atz bat ere mugitu behar 1831an Hegel filosofoa Berlinen hiltzela aipatzeko adibidez. Ez da atz bat ere, George Wilhelm Friedrich Hegel, Alemaniar idealismoaren figura garrantzitsuenetako bat eta filosofia modernoko gailurretako bat da. Bere eragina epistemologiara, logikara, metafizikara, estetikara, historiaren filosofiara, erlijioaren filosofiara eta filosofiaren historiara edatzen da. Baina ez dugu lan egingo hori kontatzeko. Eta Hegelentzat ere zerbait logikoa izango zen. Logikoa! Oh, it was beautiful, magical, and all the birds in the trees they be singing so happily, oh joyfully, oh playfully, watching me. But then they send me away, teach me how to be sensible, logical. Nik ez diot logikarik ikusten zuen grebari. Nahi baduzue jarraitu arte fantastiko horretan edo beste batera joan. A ver, honekin ezin da negoziatu Goieri. Greba luzerako dijoa, seguro. Zaldi bati puntu beltzak margotzen dizkiogu eta beste irla batera joaten gara, ze? Ba begira, bai, beste irla batera joango gara eta neska pirata bilakatuko naiz. Vale. Zaldi gainean, tipitapan eskatxa alaia, aurkitu nahirik, tipitapa toki lasaia. Pipi kaltza luze, Pipi kaltza luze. gorria, pipi kaltza luze. Pippi Landström 1907an gaurko egunean hain justu jaiozen Astrid Lindgren zer kostatzen zaizu esatea, suedierazko egilerik ezagunetarikoa dela. Eta bere liburuak 85 hizkuntzatan itzuli dituztela Ez ere adibidez. zinegotzeko zer kostatzen lehenago begiratu dugulako. Irratsaioaren sarrera egitea izugarri gustatzen zaigu Inigo. Nola utziko diogu gehien gustatzen zaiguna greba bat egiteko? Greba japoniar erara egiten ari gara Inigo. Ea, goazen ba gonbidatuekin. Aira. Ba, Goiuri kapitaina, ados, gaur zirkora joango gara. Elsi Salvadorekin hitz egingo dugu azitoki topaketei buruz. Izortze Santinek obeliskoetaz hitz egingo digu, baina ez obelisko handi horietaz, ez, txiki-txikiak, zelulen tamainakoak diren hoiei buruz. Eta Goiurirentzat opari bat daukagu. Gaur bai, Gabonetako kanta entzungo dugu. Egu berri, Umama proiektuaren kanta berria entzungo dugu. Ze ondo, gainera arkakusoren gaina zinez interesgarria da. Ezkondo eta urtebeteren buruan banatzen zarenean, eta Xabi Tolosanera are gehiago azterketak. Asko gustatzen daizuekin lan egitea greban egon arren, azgaitezen ba. Libertatia kolonia pirata mitikora etorri nahi duzu? Hemen ez zaizu lanik faltako, asko dago egiteko. Eguneon langileok azaroak 14 ditu gaur, eta osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin ikusle eta entzule zareten oiek, Mai Gorostiaga pozu, egunon Mai. Egunon piratok! Eta zuekin Goiuri ez Izarandi, egunon. Artisaua grebara. Artisaua grebara. Hemen grebarik egingo ez duena, hizketan ari zaizuena. Oen joa Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 800 eta 60 du, goizak 10 eta 17 minutu, azaroak 14, gu 3, Laister 4 izateko asmotan, eta zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Tira, hemen sarreran ginela Iñaki Salvadorek idatzi digu. Aupa Supertramp, segituan aurkeztuko dugu Juancho Severio, atzo Nacho Soto gure piano off berzarrean egon zen, barkatu baino bigarren kafeak, igual bigarren pianista izena barko zuken, edo ez da egit? Bai, Supertrampen Give a Little Bit honekin abiatuko dugu gaurkoa, 860 garren saioa. Ez dira gutxi, egia esan, bide ederra dau, grebarekin eta grebarik gabe, baina 860 saio. Egin ere egin behar dira eta hasi barko dugu pentsatzen momenturen batean zer egingo dugun 1000. programarekin, mai? Pentsatu barko dugu, bai, ez dakit, 500 egin genuena kristona, 1000 auskalo. Bueno, oraindik geratzen da pixka bat, naiz eta hemen lankide batzuk zifra zehazten arazoekin ibili diren, eta abendurako zela uste zuten, 1000. saio udaberrian iritsiko da, bigarren kafera, eta, bueno, 7. denboraldia da, Juri, 6. denboraldiaren amaieran edo, kokatuko dugu, lasai izan, bien bitartean gaurko gure txateko jendeare agurtu behar dugu. Egunon gaztiak, gaur gauen zurekin amestu dut, zeinekin gorka galdetzen du Indiokerrek, Goiurikin batez ere kriston juerga itin genuen, eta Inigo piraguan zeola. Boa, karo, Inigok piragu hartzen zuen, joaten zen porai, eta gorka, gubiok parranda. Boa, segulako plana iruditzen zait. Hemen gorkak dio, gaur gabonetako kanta jarriko dugu, bat. Salbuespena egingo dugu gure Durangoko azoka osteraino, nolabait blokeatuta dagoen Gabon kantuen kontu honekin. Gauza bat da, gorka nik gero azalduko dut, kantu honek nere Gabon gorroto horrekin, pixkat, talka egiten duela. Nahazten diate jasa eta Gabonak eta hor, hasten nahi zalantzan eta tira. Igual da Gabonetatik maite dudan gauza gutxi horietakoa. Inigo da Gabonekin aragia jaten duen vegano bat bezala. Ni veganoa naiz, veganoa gaina konbikzioz veganoa naiz, baina urten behin enpresako Juliana jutegia bazkaltzea, eta orduan, karo, itura danez, txuleta jaten dut. Eta gero, egia da, aman urte betetzegunen arraizopa egiten duela amak beti, eta orduan. Baina, olako salbuesenak enduta, vegano euneko eune, baina da hola. Gabonak gorrotatzen ditut euneko eun, baina, jartzen baiazua bestia bola eta hola, hoi bai. Bueno, eta gero, beste disko ontatik ere, venga, ba. Bai, baditut Gabonetako kanta batzuk, kutxunak, bai. Gabogano. Hemen Indiokerrek dio, bakoitzari berea Goiuri jerseia eramango dut azken saion bisita egingo dizuet. Perfecto. Ez zaizu iritsi oraindik, ez da gorka? Zai gaude, 10 bat egun ziren, jertsia iristeko, iristara honga. Aspaldiko parte zoi hartzungo beste tiponek esaten du ikusi duela, koreografia eta Goiuri gogo gutxi, Baina osoa egin du eta ez dela gutxi. Ze, greban Goiuri, dantzan ere greban. Greban. Ini, queda bien, jajaja, egunontxiz. Queda bien total. Ez. Ni umama zalean, naiz eta umamako kontzertu dexente ikusi dut. Dexente. 2 edo 3. Baina, ez dira beste kontzertu izaten ere, oso emanaldi selekto izaten da, eta ez da inerrexe harrapatzea. Bueno, maite duten tartean murgilduko gara, Juancho Severio, egunon dongi, etorri. Egunon, bai. Men salbuespenak egiten gabiltzala. Goiurik esan duen bezala, ez dakit salbuespen hautean, posea, ez, Goiuri? Hoi da. Postureo asko. Ez, benetan gabiltza borrokan azken asteetan, ze Goiuri ja Gabonetako kanta jartzen hasi nahi du, eta nahi izaten diot, pixkat arbola bezala, ez, hau, abenduaren hasirar arte, Durangoko azuka pasa arte dut zibar dugula pasatzen bezala. Nien hauenean, ez da? Atzo Donosti pasatzea beste eketzen, argi guztik jarrita, ja ematezun New Yorkeko Mariah Carey entzutea beste eketzen falta kalea. Bai ba. Tira maite duten tarteari egingo diogu lekua, eta segituan aurkeztuko dugu, umamake aurtengo lan honetan aurreratu duen, eta gaur bertan agertu den kantu hau, baina Mai Gorostiaga Pozo kontatu beharko digu ze maite duen. Gaur maite dute, eza, ez da oso ikoa nire autik horintzutea, baina maite dut, ez zai bat ere gustatzen, ospetsuek bere izena esaten dutenean donatibo bat egiteko. Danari, gozeari, auskalo zen motibo aitzakiaren gatik, eta berdin zait Angelina Jolie, Cristiano Ronaldo edo Jose Andres. Onartu behar dut, ondo etorriko zaila dirua, izugarri ona dela donatibo hori, baina askotan badirudi como que
kanpaina bat dela, edo publizitate, ez dakizeinek eman du ez dakizen. Aste honetan, programa batean ikusia ja zerrenda bat, honek ez dakizen bat, honek ez dakizen bat, honek ez dakizen bat. Eta ez daki, baina segurazki milaka eta milaka anonimok eman dituzte aldutena, eta ez bakarrik dirukin, baizik eta fisiko, area juten edo materiala biltzen edo euskalo ez. Ez dakitetzai bat ere gustatzen izena jartzea donatibo hoiei. Ba, ados horrekin, eta, bai, nahi sartuko ni lokatza betan, ze bastanteko paketea sortzen diatein bat jarrerek, eta hortxoziko dugu. Goiuri ez egizarandia, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da, gaur pertsona batek esan didala, asko gustatzen zait zurekin nerabe izatea. Era? Eta iruditzen zait oso esaldi polita, egia da, nerabe izatea pixkat zaila dela, eta orduan igual esaldiak ez dakit, ez zela oso intentzio honekin egin dagoa, nik pentsatzen dut baietz, baina gustatzen zait zurekin nerabe izatea. Eta iruditu zaitu oso esaldi polita, eta hori zen ere maite duta, besterik gabe. Ze hemen behin baina gehiagotan aipatu dugu, Maik beti aipatzen du, ez dela ni ume nintzenean, ez? Dela ume naiz, eta naiz nerabe, eta dena pilatu egiten dela, ez? Ba, berreskuratzen dugunean ume izara hori, eta izan daiteke, besterik gabe, monopolian jolasten hasi izaretelako, eta guztiz murgildu zaretelako jolasean, eta orduan ume sentitu zarelako momentu hortan, lagunekin. Hori izan daiteke, baina oso polita da. Ba, jendearekin, lagunekin, nerabe sentitzea. Tira, ez dago gaizki. Juancho Zeberio hori ze gustatzen zaio, Juancho Zeberiok zer maite du? Jode, ez nukan prestatuta, baina... Bueno, asko gustatu zait Goiurik esan duna, ez? Bueno, nik nerabe eta esango nuke aurrizatea, ez? Ez galtzea aurrizate hori nik askotan seme alabakin esaten, eta ume bat ematezu, bai, ume bat ematet, eta kontentu gaina. Eta gero... bueno, ja, gaur negu giron murgildu gehala, ez? Bai. Bueno, gaur atzota. Atzota gaur ari da nolabait negua jotzen bai. Maitxeten gauza bat dala, ez? Hemen daukau herri hontan privilegioa, atxagak bai esatezun, ez? Aldaketaren privilegioa. Eta urtarok bizitu alizatea, udaberria, udara, negua, gero etorriko, ja, ez? Baina izan dugu San Martingo uda deitze zaion hori, ez? Azaro ingurun. Baina nik uste zoragarria dela gaur etxetik atera, eta ja neguko hotz hori, txamarra jantzi beharra, ja aldaketa, eta nik uste berriz diot hori privilegio badala. Bueno, beste batzuk tropikon bizideanak, agian sentituko du privilegio ez aldatu behar izatea dara. Baina nahi aldaketa sensazio hori, nik uste bizitza aldaketa dela maila guztitan. Eta bueno, batek esatezun, ez? Bueno, inkluso musika merdina, ez? Zerbait existitzen balin bada mundu hontan, eta gainontzeko munduetan, aldaketa dela, eta herri hontan daukagun, herri hontan klimangatik esaten dez, ba, luju, eta disfrutatzeko luxuoitako badala aldaketa horiek nabarmentza orduan, bueno, gora negua, gustatzegu da berria, gustatzegu udazkena, dana, baina negu giro hau, ba, ederra. Gure privilegio hau eta tropikoetan izango da privilegioa oso armario txikiarekin bizi daitezkela. Segurazki. Euskal Herrian armario kondixagoa behar du izan horrelakoak iristen direnerako. Ba, nire maite duta eta bisi-bisi murgilduko gara esan da bezala, bueno, ba, gaur argia ikusi duen kantu berri honetan. Atzo, bagenuen hitzaldi bat, olimpiar kazetari izan da, bueno, Olatza Artola berriako lankide eta biokaritu ginen Antxon Bandrez, bidaiariaren txokoan. Bada maite dut bat, nolabait Antxon Bandrez bidaiariaren txokora joan eta zerbait kontatzea, ez dakit, leku goxo eta berezia delako, ba, bidai zale eta kazetari eta garen ontzako, baina horren aurretik erabaki nuen atzo Donostiara eskapada egitea eta antxe kontxan pirauarekin olatutxo batzuk hartu eta pixka deskonektatzea, hori izaten da nere plazer txikia. Eta antxe aparkatzenen bilela topatu nuen aspaldiko, ez dakit lagun denitza, ezagun bat, lan kontuagatik, baspaldi ezagutu nuen pertsona bat, jubilatu berritan da, eta antxe gertu bizi zen, eta zen muzondo eta minutuko itzaspertu ingenuen, edo itzaspertu ez, minutuko ez baita aspertu, minutuko agur txiki bat, eta ark bazuen nire telefona horreta eta nik ere, gero ez ustean harrapatu gintun, bida, telefona bagenun da, eta idatzi zidan, nahizu, gero bueltakoan, ni hementxe ondoan bizi naiz eta etxera igota kafea bat hartuko dugu nahi baduzu. Bida, badaukat margena, ilundu zuen, eta ja pirauan ezin ibili, eta antxe hon ginen, ordu eta piku, eta nik solasaldi hartara itzuli behar nuelako.
baina itzigin eta derrepente hasi zen kontatzen Tolosan bizi izan zaneko garaiko kontuak eta ezagutzen zituen hemengo hainbat xelebre eta bueno, nolabait maite ditut horrelako topaketa kuriosoak oso gustora ginen, errepikatuko dugu, lasaiago, liburu bate argitaratze bidean da gainera, naiz eta bere ibilbiden inoiz ez den idazle izan, eta tira, egiten duenan, esan zizan euskeraz, ari dela, eta, bueno, pixkatola galderak prestatuta egingo zuela, esan, bueno, behingo dugu entrevista, bigarren kafean, beraz, jakingo duzu inoiz norden, baina, topaketa xelebre hauei, nere maite duta. Eta hau esan da, eta txatean beste maite dutik ezpalin badaukagu, uste dut ezetz, bida, arkakusok, ez ditut gatazkak maite, baina bai maite ditut gatazka egoerek eskaintzen dizkiguten aukerak ikasteko, errebisatzeko. Wow. Ez da makala. Izue, goizeko 10:29, guaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Virginia maite lotan dago zure seme laztana. Minutu badaukazu entzuleok asmatzeko norden kantuan ari den pertsona hau. Eta asmatzen baduzu guk esan bitartean, pentsatuko zein den zuentzat saria. Badakizu gure txatean, edo WhatsAppez ere, 688 zazpibi 54 telefonoan. Ongi bai ongi garodi. Juantxo Zeberio Etxetxipiak alaxe larazi digu gaur goizean, kaleratu duten kantu hau, Gabonak maite eta gorroto dituzuen guztiontzat. Eta noski horri iskin egiterik ez dago, Juri. Zuretzat eta niretzat egindako kantua. Zalantzari gabe. Bagara entzule potentzialaren bipoloak. Gaina berdez jantzita etorri zara nahiko grinch zarelako. Eta... Bastante grinch naiz bai. Baina onartu behar dut eta berriro diet ez dela ondo geratzeagatik, Umama proiektua aspaldi zagutzen dudala, eta gustoko dudala. Pixkat jazza eta gabonetako kantuak nolabait nahazte horretan, Juantxok eta Juantxoren inguruan doden musikari, lagun eta artista pilak osatzen duten hau. Eta bazatozte, Juantxo lan berriarekin eta ari gara entzuten lan berri horren aurrerapen kantua. Nolako izan da prozesu hau, aurten ere badator, lan ikaragarria suposatzen duen proiektu bat izaten da, emanaldi gutxi egiteko, baina hala eta guztiz ere gogoz heltzen diozue. Bueno, bai, hau da, zuk esan duzun bezala, oain dela 2000 eta ez dakit ni urtentzako, gogoratzeko txarren, ez dakit 2004, 2007 inguru hortan, lehen Umama kaleratu gendun, azkenen oinarrian da, zuk esan bezala abez batza, eta jazz laukote bat, horren aldaera desberdinekin ez, moldaketa berezikin, bai abez batza eta bai laukoteantzat, eta bueno, gero gauza gehiago gehitzen joan dira ez. Evidentea da ez degula merkatuaren gatik egiten, ez detela merkatuagatik egiten ez, baina bueno, beti dago, ni beti eukietan kabat abez batza mundun, beti outsider bat izan naiz, leku guztietan, hor ere bai, begi honez batzuk giratzen dute bestek ezain beste. Eta baino bai beti daude, etxetik handatorkiana, ez, nire itazeon beti nik abez batza lehiaketan, Tolosako abez batza lehiaketan sartuta, eta orduan, askotan, transmisioa esaten danen gauzak ez dira kasualia ez izaten, ez. Txupatu dezu, edan dezu beti danik. Zeharka iristen da transmisio hori, ez zuzenean, eta... Bai, hori da. Baina azkenen hemen gure ingurun Tolosalden beti izan da, oain bada hori berriz ere esnatzeko gogo batez, kale giron abez batzan jaialdia, eta baina beste histori bada. Eta orduan, ni beti esaten dut, beti tarteka utzi izan dut kajoi baten, ez batzekin egingo nuke, eta horren baitan sortu zen duela 10 urte Eguberri Umama, zala
abez bat, Gabon kantakin egindako disko bat. Zergatik, gu beti ateratzen gara urtero Gabonetan kantatzen, jarraitzen dugu, txikitan bakarrik anai arrebak eta lenguzuk eta diru bateatzeko gure jaiotzakin kalezkale, eta geria gaztarotik lagunekin, eta gero familiekin, oain seme alabakin, danak elkarrekin, ez? Eta abesti horiek netzako, hor jartzen dut, ez netzako Euskal Herri dauka altxor bat ikaragarria. Eta beti neukan gehien bat alako, ez dakit, hiriburutan gehien bat, inkluso Tolosan ez, Gabonak iritsi eta gospel kontzertua. Eta nik esaten gospel, ez dago, guk hemen gure gospel propioa, ez dago, ne esko gustatzen ezkit espiritualak, eta esko gustatzen zait mundu guztiko musika. Baina uste justu maila hortan lehen urtarokin esan deuna bezala, eta ez da proselitiz da jarriko, baina uste dauzkagula kantu zoragarrik, gaina kantidade eta kalidade izugarri. Eta hor, duela 10 urte egin duen 10 kantukin lehenengo disko hori, beretze formato antzekoakin, ez? Zuk esan bezala, ezkenen kontzertu gutxi, urtero egiten da, ze Gabonak urtero errepikatzen dira, eta orduan urtero egiten ditugu pare bat, edo bi, edo hiru, edo... Eta baneuzkan kantu asko gelditu zianak kanpoa lehenengo disko hartan. Baina Tolosan arazo bat daukagu, Gabonetan berotzen nintzen, baina Gabona bukatu eta Tolosan inauteri giron jartzen gara, orduan moldaketak egiten da beti sekulako nagia ematen zian, baina lehen gorten ja esan nun, eta orduan Gabonetan ja jarri nintzen bat egiten. Eta orduan, ez dakit hau izan zen lehenengo, ez otezan izan lehenengoa, Virginia Maite bentzera hasi nitzala, eta orduan ja, egia da gero tarten bide lagunak topaten ditula, eta eskertu barretz, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Laboral Kutxa sartu zian, eta horrek, egia da, motivazio, ez dugu esango, azkenen kostu bat dauka gauz guzti honek, kostu handia, ondo egin ebali madezu, eta laguntza horrek erabakigarria izan zen, hilabeteetako lan horotan sartzeko, eta gaina guztua egiteko, eta emaitza hau da lehenengo kantua, eta dorren azten aterako da falta dien kantuk. Ongi bai ongi garo ditzan gauak eta egunak. Tira, ez zarete asmatzen ari, Ametxaranguren da, ibilbediko abeslari bezala ezagutuko duzue gehienok, musikari aparta, eta bera da hemen Oñatiko Ganbera abesbatzarekin batera, kantu honetan ahotsa jartzen ari dena. Jasa, laukotea da, Juantxo, ohiko formatua da? Hasieratik izan da kontrabaxua, pianoa eta bateria, eta gero oinarri nire saxoa, Mikel Anduezaren saxoa, kasu honetan Asier Oleaga baterian, Amaiur Kajrabile kontrabaxun, eta ni pianon. Jasa aipatzen danen, askotan jendeak ulertzen du, nik ez dut pentsatzen du lehenengo datorki hona, ni ez naiz jazalea, ez zait gustatzen, oso komplikatua da. Jazaz ari gehanen, nik uste behar dala olako apuntetxo bat, ez? Eta azkenen jaza deitzen diogun duen ertzako da kolore bat gehiago, ez? Da kolore estetika bat, eta kantuak ulertzeko modu bat, ez? Harmonia aldetik, eta baino ez nuke esango jazz disko bat danik, ez improvisazio bat daude, horrek bai dakoala jazz kolore hori ematen dion, aire hori ematen dion zerbait, baino nik disko hau egiteakoan beste asko ez bezala topatzen dut jendeak entzutea, ez entzutea, salmenta mailen ez nahi baino, bai iruditzea Gabonetako diskok, lehen esan dugun bezala, maitatu naiz gorrotatu, diala etxen edo kalen goxo zaudenen entzuteko diskok, ez erakusteko zein oina naizen moldaketak egiten, edo ze, orduan erronka niretzat hori da, gauza interesgarri bat egitea, niretzat lehenengo, baina eraberen entzungarria izan da ez, gauza politu bat izatea, publiko, amona batek etxen, edo zure izebak, edo bestek entzungo duen zerbait, ez? Eta, nik uste lortzen dela, ez? Kasu honetan ametsen ahotsa hautatu nun, asko gustatzen zaitelako, eta gaina badalako normalki beha harritu zen asko ditu nionen aizu, ditzen diazu, ez nekin baietzo ez esango zuen, baina justu nahi nun, hola, hots bat berriz ere ez ohiko tokitara ez eramateko, ez? Virginia Maite denok ezautzen dugu, abesbatzak kantatuta, baina oso modu klasikon, eta justu hortik atera nahi nun, eta irutzi zitzaidan ametsen ahotsa egokia daukalako birjintasun bat, ez? Virginia Maite kantuak daukan bezala, eta gero tarten bada hori, zuk esan duzu leno inigo Oñatiko Ganbera abesbatza, Itorbia intzuzendariki, izan dela lujo bat, momentu honetan daude oso
oso goi mailan gauzak egiten, eta egia esan izan da zoragarria bereekin kantatzen. Badago ere beste diskotan etzeon arpa, nahiko presentzia daukana disko honetan, baita ere ari laukote bat, bueno, azkenik gutxi gora bera esan bezala formatua beti da antzerakoa, baina, bueno, 10 urte ez di alperri pasa, nire ez nago toki berean, inorrez gaude toki berean, eta, bueno, hori ustez, naiz eta koherentzi bat izango duen disko guztiak entzungo duzue, datorren astean, bada zerbait, bueno, pauso bat aragonik esango nuke ez. Iraganeko mama bat ari gara orain entzuten, bueno, esan da bezala, Juan Jok esan da bezala, etxean gabonetan entzuteko lan oso ederra da, baina akaso ederragoa zuzenean entzuteko ere. Abesbatzaren indar horrek eta beste espazio batzutara darama, eta aurten ez dakit, badakit, abenduaren 20an Leidorre antzokian entzun eta ikusteko aukera izango dela, ez dakit beste datarik badagoen, Juan Txorentxe? Bai, bi ingo ditugu, ingo dugu 20an Leidorren, Tolosan, eta 23an astelena, 24 bezperan, Iruñan, Gaiarre antzokin. Biak ilusio handiz, 23, osea, 20ekoa Tolosan noski etxean da, eta bueno, etxean noski aurkeztu behar gendun, eta aurkeztu nahi gendun. Kontzertu handiek izaten, bueno, handik jende asko izaten dalako, Oñatiko ganbera bezbatza, Tolosako Laskoreina bezbatza, aurra bezbatzara izango da, Oñatiko aurrak ere, eta musikari guztik izango dira bertan, ari laukotea, kontrabaxua, pianoa, bateria ere bai, saxoa eta tromboia ere bai. Tromboia da igual, ez dut aipatu baino, berrikuntza nabarmenena igual, kolore hori nahi nune, bai, Ameriketako diskotan asko erabiltzen da, asko gustatzen zait, oso gutxi erabiltzen da. Metalaren presentzia hori. Metala, baino metal goxo bat da, ez da trompeta dauka, bueno, intensidade hori, ez? Zein da trombonista, kuriositatez? Trombonista da Zangotzako gazte bat, bueno, oso karrak bat, Miguel Moises, eta, bueno, bi napar orduan, Mikel Andueza Lizarrakoa, Zangotzakoa, Ametsa Aranguren ere bai? Ametsa Aranguren bai, eta, bueno, napar gehiago daude, eta hori danak izango dira estenatokin, eta Iruñan aldiz izango da Iruñako Paz de Ziganta ikastolako abesbatza ere bai. Bakarlarik ere izango dira, Amets, eta... Malentxo Zeberio izango da Tolosako kontzertuan? Hori bai, diskon ikusiko duzu, datorren asten badaude sorpresa gehiago. Eta horiek bai danak izango dira. Eta ez zuk esan bezala nik uste badala diskoan egia norbeak bere, hori da Netflix etxen ikusten dezunen bezala, danok guztua Netflix edo dana alakoa, ez ditugu propaganda. Multinazionalei ez ditugu propaganda ingo, baina pelikulak ikusten ditugunen etxen, baina egia da, zinea jutea edo antzerki batea jutea edo beste histori badala, eta zuzeneko umama honek badauka, eguerri umama honek badauka, bueno, batzuk esan dezun hori guztia, ez? Berotasun bat, kantidade batetik ematen duna, gizadi asko dago barrun, persona eta jende asko bertan kantuan, eta jotzen, eta eraberen horrek transmititzen dizun, bueno, bada zerbait, ez? Ahotsak, ni beti naiz oso ahotzalea, naiz eta 10 urtez behin egin olako disko bat, edo 5 urtez behin, azkenekoa izan zen umekin egin genduna, ez? Endala 7 bat urte. Eta bai da bereziak, emanaldi bereziak dira. Eta guretzate bai, barruan antolatzeko, prestatzeko, azkenen 2 kontzertutako prestatzen dezuna, baina ederra da bai. Juancho Zeberio Txitxipia, datorren astean entzungo dugu Umama, bueno, bertsio Umamaren edizio berri hau, nola baite esateko, gaur aurrerapen kantu hau dagoeneko YouTubeen baduzue, Virginia Maite, Amets Aranguren, Ibil Bedi taldeko abeslari edo ahotsetako bat den horrekin, eta etorriko dira, sorpresa gehiago, etorriko da ere Malentxo Zeberio ez da egin ondabile, baina Instagramen ikusten dugu, batetik bestera, Miruako abeslaria, eta tira, haiek eritzuli barko dira, baina etorriko dira Gabonak bestela, oraindik pixka bat geratzen da eta joango gara gure Gabon kantu horiek Goiuri entzuten. Gizun dagoen Malentxo. Non dago? Uyunin dago? Mugaz gaindi. Abestia atera dute berria. Bai. Oso ondo hori zara, egia esan... Etxiztea ondo dago, Espektatibak, nire espektatibez gaindi egin duzu. Hori ba. Juancho Zeberio, eskerrik asko eta laizter arte. Naizuen arte, esarkada bat. Goiuri Zeizarandiak egindako lotura hau baliatuta, eta esanez, zuzeneko Umamaren kontzertu horietan Miruako Malentxo Zeberio izango dela, Amets Aranguren eta beste hainbat musikari, Miruaren mugaz gaindionekin egingo dugu guk ere Euskal Herriko mugetaz haratago, zen Madrilera jo behar dugu segituan. Ispilu ilun bat, mundu aldatzen da, goizitzen dira ametsak, eta erantzun erresik, nik ez dauka, gauzak ez zaiak jartzen direnean, ez dakit
nola esan. Daki danak balio ez didanean, behar dut garrasi hau. Iragana urrun, da etorkizuna lauso, guri tokatu zaiguna, bien artean eraikitako zubia, hizkuntza berri bat. Pasadut bizia, zer egiratuko teuen, gure belaunaldi ez da erresa, islatzen zaituen hori topatzea, ez da erresa, nostalgiarik gabe oroitzea. Saiatuko naiz, birikek ematen badidate, saiatuko naiz, arnazten dudan nairea gortu arte. Mugaz gaindi, arago begira. Mugaz gaindi, hizkuntza berria. Dira, esan dizuegu mugaz gaindi egin bar genuela, Madridera goaz gaur bi bidere egingo dugu Espainiar estatuaren hiriburura bidaia. Lehenengo oraintxe azitoki topaketen inguruan egon aritu behar dugu eta Elsi Salvadorrekin. Elsi, egunon? Egunon, zema duzu. Ondo, bajutxo entzuten zaitu, baina segituan igoko dugu volumena, ez kezkatu. Ondo gaude, egia esan Gabonetako kanta entzun dugu batetik, orainari gara beste gustatzen zaigun beste kanta bat entzuten, Maik eta biok hasieran esan dugu greba egin nahi genuela, baina azkenean ez dugu greba egingo, ze horrelako gonbidatuekin mai zertarako greba, ez da? Bai, ala da. Eta bueno, Gabonetak nire buruan, nire naiz oso Gabonen kanta zale eta zea hori. Eta ez da El Corte Inglés Gabonak direla esaten dutenean, baina bai badakidala, azitoki topaketak iristen direnean, gertu dagoela jabendua eta Gabonak. Behintzat, esan dezakegu, Laizter hasiko direla Gabonak. Zalantzari gabe, bai, Laizter hasiko direla, hori ja aipatu dugu, baina nik historia bat kontatu nahi dizut. Ze aurrekoan ezagutu nuen mutiko bat, etortzen dena, astebururo, bidaia egiten duela, 80 kilometrokoa, bere amarekin, asteko egun batean zirkoan ibiltzen delako, ikastaro bat jasotzen duelako, eta pentsa, larun bat goizetan jasotzen du ikastaro. Astero zer egiten duten amak eta biek, ostiraletik etortzen dira, ze ezin du aguantatu mutikoak zirkoko ikastaro hau jasotzeko gogoa, eta orduan ja amak esaten du bida. Etxen egon beharrean, hemen egongo zara, niri nazka ematen, esan ez, ea noiz iristen den zirko ikastaroa, goazen ja gaurtik, eta plana egiten dugu, eta asteburuko plana egiten dute. Eta super garrantzitsua izan omen da, amak esaten zidan, umearentzat hau, ze, bueno, ume mutiko horri etzaio futbola gustatzen, mutiko horri etzaio saskibaloia gustatu eta gaizki gainera ibiltzen omen da, eta zirko deskubritu du, eta kriston pila bat abatu du, eta nik badakit Elsik horrelako adibide pila bat ezagutuko dituela. Bai, holan da. Beti ematen, badirudi futbola edo saskia edo gustatu behar zaizula, eta munduan egon behar gara pertsona anitzak, ez da? Eta izaten da perfil bat kontaktuzko kirolak gustatzen zaienei, zirkua ez bakarrik gustatu baizik eta gainera ondo egiten dutela, bai? Eta horrek ematen die segurtasun handia eta, bueno, kriston bultzada orokorrean bere bizitzan, bai? Azkenean, gure garaian edo gutxikiak ginenean, zirkua herrira etortzen zen gauza urrun hori zen, baina gaur egun Euskal Herri osoan 15 eskola baino gehiago sortu dira, bai? Sortzen ari dira, zirko eskolak edo dantza eskolak edo antzerki eskolak izango balira bezala, zirkua ikasten da, eta azkenean hori izan behar da gure helburua, eta horregatik nago bai hemen nago Euskal Herriko zirkoa balioan jartzea bai, balioan jartzeko barkatu.
Seguro gaude, Elsi. Oain dala gutxi egon zan gurekin Mikel Pikasa, zirkoen rez topaketak eta ze hori buruz, eta ze garrantzia dauka zirkoan, gainera guain ja hezkuntzan sartuta, edo bueno, lan asko egiteko guaindik, baino badirudi hazi horiek baloratzen ari direla, ez? Eta justo igande honetan, azaroak 17, berriro ere Gernika Lumon hazitoki topaketa, ez da? Bai, hazitoki topaketa urtean behin egiten dugun ez dakit jaialdia edo ekimena edo ez dakit zer den, baina bueno, topatzen gara han behar bereziak dituzten pertsonak, baina zirkoa egiten dutenak elkartzen dira garan. Zer nik esaten dut, danok garela zeo zertarako gai eta zeo zertarako ez gai, beraz danok daukaguz behar bereziak, ez da? Baina azkenean diagnostiko bat dauzkaten pertsonak batzutan ematen pentsatzen dugu beraiek ez direla gai, ezer egiteko edo pentsatzen dugu nola egingo dute hauek gauza horiek, eta bai, kapazak dira gauza horiek egiteko, eta lehen aipatu duguna hori zelan sendotzen gaituen, eta zelan gure gorputza zelan hobetzen duen, beraientzat bebai, behar bereziak ikusten pertsonentzat bebai, zirkua da, herramienta pilo bat ematen dieten instrumento bat. Eta egiten duguna da, eta igandean egiten duguna da, gizarte osoari erakutsi zer egiten duten. Eta ze gai diren. Hori aipatu nahi nunez, ni, privilegiatu hutsa izan naiz, pare bat aldiz egon naizelako zuekin hor Gernikan disfrutatzen, gozatzen, eta batez ere ikusten, ez dakit, baina mai gainen jartzen badegu hitz bat dela profesionaltasuna zer den, ez? Askotan badirudi, kobratzen dugulako profesionala gara, baina ikusten badezu zuen ikasleen, ez dakit, rigorra, disiplina, zenbateraino konzentratzen dira numero bakoitzarentzako, burura etortzen zaizkit, ez ezagunok, antzerki taldea, edo berdini dantza taldea, edo ze rigorra, ze profesionaltasuna daukate oholtzaratzeko ikasi dutena, ez? Bai, seriotasunez hartzen dute, ez dugu zalantzan jarri behar eurentzako, gainera Gernika euren etzea da, denek ezagutzen dituzte, bai, eta duan eurentzako oso zaila da plaza hori, ez da? Eta, aste batzuk daramate, ja lan egiten eta topera eta zer egin behar duten eta lantzen eta bar, bai. Beraiei pilo bat gustatzen zaie denei erakustea, ze azkenean ez daukate aukera askorik erakusteko, ez da? Oso edo nahiko ohituta gaude zirku arrunta ikusten, baina ez zenbat ikasten duten edo ze aurrera pausoak egiten dituzten. Eta ez bakarrik familientzako, baizik eta eurentzako bebai, eta gizartearentzat, por supuesto, baina eurentzako ze ikustea jende guztiak zelan zoriontzen dituzten, zelan harritzen diren, zelan, itzela da. Ze jendea benetan harritzen da, sorpresa itzela izaten da. Gainera goizetik hainbeste tailerrak, zirku tailer inklusiboa, eskulanak, aurpegi margoketa, globalofexia, eguerdin okerez banago, beti ikuskizun bat jartzen duzuela, talde profesional batekin, edo euskal talde batekin, aurten txandaren uste dute zirko txoskoaren adara, harin eta paez, eta bole bere azken ikuskizunarekin. Hori da. Egia esan da oso, zu bezala, aurten ez zaude gurekin eta pena handia ematen digu, baina gertatzen zaiguna beti prestutasun pilo bat dagoela norbait deitzen dugunean parte hartzeko, baiezkoa emateko, eta pentsa hori guretzako da pasada bat, eta kasu honetan zirkotxoskok holan izan da, ezta? Esan genien, ia parte albazuten, eta baiezkoa izan zen libre daukagu, beraz, bai. Eta gero, gainera, aizue, baina hazitoki, doain egingo dugu edo kobratuko musutruk, zebakite, jasotzen dugun diru guztia dela proiektua finantziatzeko, bai? Proiektua da urtean zehar inklusio reala lantzen dugu zirkuko klaseetan. Zer da inklusio reala? Ez ditugu sailkatzen behar bereziak eta behar ez bereziak dituzten pertsonak, bai? Baizik eta danak egoten dira klase berdinean eta nahi duten klasean eta ordutegian, bai? Eta guretzako hau azpimarratzea
oso garrantzitsua da, ze batzutan bai egoten dira kirol egokituak, edo gauza egokituak, beraientzat, baina guretzako inklusio reala egitea oso garrantzitsua eta beharrezkoa da. Eta bueno, gero ja ikuskizuna eta gero arratsalden, zirko eskolen erakusketa edo gala, eta bukatzeko txokolate pixka jana, eta xai horrekin bukatzen dugu egun perfektu hori. Cyber kasu honetan bere baiezkoa borobila izan da, eta txokolateak egiten duena denak, egia esan da, behar bereziei buruz berba egiten dozunean, jendeak norbait ezagutzen du beti eta badaki zertaz ari ganen, bai? Eta badaki gure eskualdean ondo egiten badituzu gauzak, ahozkotasun hori oso ondo funtzionatzen du, ezta? Eta jendeak ezagutzen gaitu, badaki urtean zehar egiten dugun lana konstantea dela eta gogorra dela, bai? Eta azkenean horrela bueltatzen digu mesedea edo favorea, bai? Azkenean, baiezko hori izatea, ematen du, proiektu guztiak hasten dira bai batekin, ezta? Eta zitoki bai ez bazuen izango, bai hori, bai finanziazioa ematen dutenek, bai ekintzatan jartzen direnak, bai hor egunean zehar ezer kobratu barik dauzen pertsona voluntarioak, hoiek barik proiektua ez doa aurrera. Baina proiektua ez doa aurrera urtean zehar, bez? Ez bakarrik egun honetakoa, oso garrantzitsua dela, baina karo, oso garrantzitsua da bestela babesten duelako. Bai eta bai zuei, Elsi, mila esker jarraitu ereiten zirko baratzetan eta Euskal Zirkoa bere mailan jartzen degula berriro ere. Eskerrik asko regotagatik, gozatu iganden, pena handizen naiz egongo, baina musu handi bat guztioi. Saltan botako zaitugu, mai. Eta gonbidatzen dugu, jende guztia etortera, bale? Mila esker tartetxu hau eskaintzearren ekipo eta hurrengo batera arte. Zaindu asko, Elsi. Bagoaz hementxe aurrera. Goizeko 10:45 minutu, eta Bilbo aldera egin behar dugu orain, saio bidaiatxua ari zaigun geratzen. Zientziaren eremu zabaleko beste 3 erpin izango ditugu aztergai gaurkoan, bigarren kafeko zientzia eskola partikularrean. Alde batetik obeliskoak izango ditugu izpide, baina esan bezala ez obelisko handi horiek, ez txiki-txikiak. Elementu genetiko berriak direla ezagutzera eman berri delako. Our Future in Health proiektu ere ezagutuko dugu, eta azkenik, emakumek karrera zientifikoa ustea probablegoa dela ondorioztatu duen ikerketa baten inguruan ariko gara. Gu pres gaude, horri zuria eta arkatza prestatuta, gai honen inguruan ikasteko, eta irakaslea agurtzea besterik ez zaigu beratzen. Izortze Santin Gomez, biologian doktorea, eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria da, eta eskola ondo prestatu duelakoan gaude. Egunon Izortze, zer moduz? Kaix, egunon oso ongi, eta zuek? Ondo esan beharko. Nahiko ondo. Ni oso pozik gaur Gabonetako kanta entzutugulako. Entzu zaitut leno, bai. Horrekin oso pozik. Eta oso pozik baita gaur ekarri dituzun gai hauekin, ze lehenengoak arrituta utzi nau, obeliskoak elementu genetiko berriak. Niretzat obelisko bat da, zerbait erraldoia, ez dakit Buenos Airesen dagoena adibidez, edo Parisen dagoena adibidez, eta zerbait handiez balin bada obeliskoa, niri buruan ez zait sartzen zer izan daiteken, baina aurrera dugu elementu genetiko berriak direla, beraz, txiki-txikia dira. Txiki-txikiak, bai. Baina obelisko forma dakat, bai. Ni ere lehenengo aldiz hau entzun nuenean harrituta geratu nintzen. Ez dakit gogoratzen duzuen, baina maiatzean hemen ospatu genuen Riborret kongresua, hemen hitz egin genuen hortaz. Eta hor entzun nuen lehenengo aldiz obelisko hitz hau, eta ia esan da harrituta geratu nintzen, orain ja Zel aldizkari famatuan publikatu dute. Eta berez hauek dira RNA molekula zirkular batzuk, hartzen duten forma dela luzeska, bastoi bat edo obelisko bat izango balitz bezala.
Eta, bueno, zer da interesgarria elementu genetiko honen inguruan? Badirudea direla virus ero biroide antzeko izaki batzuk guazen esatera, ez? Orduan, erreplikatzeko gaitasuna daukate, zelulak infektatzen dituzte, baina normalean bakterioak infektatzen dituzte, eta badirudi ere, proteina batzuk ekoizteko gaitasuna daukatela. Orduan, oraindik ere oso ez ezaguna dira, ez dakigu ze funtzioa betetzen duten, baina, hor ireki da ikerketa lerro bat oso handia, ze ikerketa honen arabera esan dute 30.000 obelisko mota ezberdin identifikatu dituztela, eta aurkitu dituzte bakterio ezberdinetan, bai lurretik, uretatik hartutako laginetan aurkitu dituzte, baina baita ere giza gorputzean. Hori ere garrantzitsua da, bai. Giza gorputzean, badibidez ahoan, edo esteetan ditugun bakterioen barruan ikusi izan dituzte obelisko hauek existitzen diela. Orduan, interesgarria, bai. Badaukate aurretik existitzen, ezagutzen genituen beste zerbaiten antza? Hau da, ikertzeko eta betxetatu horrek errestuko duela. Bai, filogenetikoki berez oso ezberdina dira, bai? Baina uste da direla biroideen antzekoak. Biroideak zer dira? Biroideak dira elementu batzuk virusen antza dakatenak, baina virusak badakizue daukatela beraien DNA, RNA, eta inguruan daukatela kapside bat, ez? Bola bat bezala esan dezagun proteinez osatuta. Biroideak ere landare zelulak infektatzeko gaitasuna daukate, baina dira azido nukleiko txikiagoak eta ez daukate proteinarik. Kasu honetan, obelisko hauek dira tarteko zerbait. Ze ez dira biroideak bezain simpleak, handiagoak direlako eta gainera proteina batzuk ekoizteko gaitasuna dutelako, baina ez daukate virusek daukaten kapside hori. Orduan hor pista batzuk ematen dizkigu, ez? Orain ikusi behar dugu, benetan, virusak eta biroidea bezala, patogenikoak izan daitezkeen ala ez, edo ze funtzioa betetzen duten. Orduan, hortxe ibiliko dira orain ikertzaileak proiektuak idazten obelisko berri hauen inguruan. Segituan Izortze Santinekin jarraituko dugu obeliskoekin eta bestelako gaiekin zientziak giroan, baina eten alditxo egin behar dugu estudio zentraletara jo eta Egoi Belategirekin azken ordukoari heltzeko. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuei ere, inflazioa albiste goizeko ordu honetan prezioek gora egin zutelako urrian Hego Euskal Herriko lurralde guztietan, erregaien argindarraren eta elikagaien garestitzearen ondorioz batik bat. Hilabete arteko datuei dagokienez, Nafarroak izan ditu daturik txarrenak, 1% igo baita, bertan KPIa, iraiarekin alderatuta. Gipuzkoan 10% gutxiago garestitu da, 0,9, Araban 0,6 eta egoerarik txikiena Bizkaian eman da 0,5. Urte arteko evoluzioari erreparatuta ordea inflazioa nabarmen hazi da urrian azken 12 hilabeteetan. Gipuzkoan inflazio tasa 2,4 igo da, Bizkaian 2,3 eta Araban zein Nafarroan 1,8. Aurtengo urtarriletik urrira bitartean berriz, Gipuzkoan 3,2 da metatutako inflazioa, Bizkaian 2,7, Araban 2,3 eta Nafarroan berriz 2,2. INE inkesta institutuaren arabera, erregaien argindarraren, gasaren eta elikagaien garestitzeak eragindu esan bezala, gehien bat KPIaren igoera pasaden hilabetean, iazko hil berean bera egin zuten bitartean. Nola nahi ere, prezioak hobeto esan da sektore guztietan hasi direla nabarmendu du aipatu erakundeak. Eta honekin batera, besterik gabe esatea errepideetan, istripu baten berri ematen dutela A8 errepidean, Barakaldon Kantarorako onorantza, errei bat itxita zuten bertan duela minutu batzuk eta horren ondoriozko autopilaketak daudela ohartarazten du trafiko zuzendaritzak. Gainerakoan arazorik ez eta modu honetan hemen txutziko dugu eguerdiko 12etan bueltan izango gara informazio gehiagorekin, informazioaren ariaren 2. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera, eta esan da bezala zientzia giroan jarraituko dugu Izortze Santinekin. Mendilero bat zulatuan robi batekin
ari ginen obeliskoetaz hitz egiten, elementu genetiko berri hauetaz, eta nik galdetu nahi nizun izortze, nola deskubritu dituzten, ze, bueno, neri txoritxo batek esan dit, bioinformatika kontzeptua sartzen dela tartean, eta gian, beste bide bat dela hau ere ikerkuntzarako. Bai, asko erabiltzen den teknika bat, ez da, gaur egun bioinformatika da super garrantzitsua ikerketa guztietan. Orduan kasu honetan egin dutena, esan bezala, lagin ezberdinetatik erausitako RNA sekuentziak hartu, eta RNA sekuentzia guzti horiek aztertu. Orduan, RNA sekuentzia batzuk berez ja ezagunak ziren, ez, ezaguna diren bakterioetan agertzen dielako, edo bestelako izakietan agertzen dielako, eta konparaketa horiek eginek gai izan dira, obelisko hauek identifikatzeko. Hemen garrantzitsuagoa da argian pentsatzen dut oraindik ez dakiguna baino. Ze orain deskubritu balin badira, galdera asko egongo dira, ez? Hasteko zein den bere funtzioa edo onak edo txarrak diren, leku guztietan dauden, obelisko mota desberdinak dauden, bakoitzak funtzio desberdin baduen, hori dena argitzeke egongo da oraindik, ez da? Bai, argitzeke dago, ez? Momentu horretan daukigun bakarra da ze sekuentzia daukaten, ze nolako forma daukaten, eta non aurkitu daitezken, ez? Eta hortik aurrera beste guztia ez ezaguna da. Horregatik esaten nizuen leheno, honetara dedikatzen diren ikertzaileek hor kristolako lerroa daukatela, orain ikerketa proiektu pila bat martxan jartzeko honen inguruan, ez? Ze segurazki hor baldin badaude, da zerbait egiten dutelako, ez? Eta nik uste dut hori dela orain interesgarriena edo jakimina pizten duna, ze demontre egiten duten pseudoizaki txiki hauek edo elementu genetiko hauek. Bueno, adi on barko dugu, ea datozen hilabete eta urteetan ze gertatzen den obeliskoekin, eta haian hemendik urte batzuetara egongo gara aipatzen Nobel saria eman dietela obeliskoen aurkikuntzengatik, zientzialari hauei. Baina, obeliskoak nahikoa aipatuta beste proiektu bat aipatu nahi genuen, Our Future in Health. Erresuma Batuan martxan jarri duten biobanko proiektu bat da. Ni webgune arakatzen aritu naiz eta segulako helburuak dituzte eta ez dute erronka makala jarri. Webgunera sartu ezkero, proiektoren webgunera sartu ezkero, esaten dute, gaixotasunak prebenitu ditzagun elkarrekin. Guztion bizitza luzeagoa eta osasuntsuagoa izaten lagun gaitzazu. Da, helburu potoloa dau, baina aipatzen dute 5 milioi pertsona bilduko dituztela gaixotasunak prebenitzeko, detektatzeko eta tratatzeko modu berriak garatzeko. Hau, sekulako proiektua da, izortze? Ikaragarrizkoa, bai. Ez da lehenengo aldi horrelako zerbait egiten dela, ez? Islandian eta horrelako proiektua martxan jarri izan dira. Eta bai, honen helburua da, berez, datu base erraldoi bat sortzea, ez? Datu base horretan egongo litzateke odol laginetatik ateratzen den informazioa, ez? Odol horietan dagoen DNA, RNA, proteinak, metabolitoak, aurkitu daitezken sustantziak, eta baita ere, odol lagin horiek eman dituzten pertsonen, esan dezagun parametro klinikoak, ez? Adibidez, pixua, ea gaixotasunen badakaten, ea BMI-a zein den, horrelako parametro klinikoa garrantzitsuak izan daitezkenak, ez? Eta helburua hain zuzen ere da, datu base horretan dauden datu guztiak analizatuta, oso ohikoa diren gaixotasunak, zuk esan bezala, prebenitzeko, detektatzeko edo tratatzeko estrategiak arakatzea, ez? Orduan, proiektua izugarrizkoa da, nahiko ondo doaz, 2 milioi lagin jaso dituzte, eta, berez interesgarria da, niri gauza batzuk zalantza sortzen dira, egia esan behar baizuet, ez? Nik uste biobankoak oso lagungarria diela, giza laginak eta kudeatzeko eta ikertzaileen eskura jarri ahal izateko, baina kasu honetan, proiektu honetan ikusten duan arazoa da, diru publikoa egoteaz gain, ze berez Erresuma Batuko gobernuak bai finantziatu duela, badaudela enpresa bioteknologiko asko ere finantziatu izan dutenak, ez? Eta hauek ez dute, gauza hauek ez dituzte egiten, guazen ikertzea, ez? Normalean beti etekin bat aterako diotelako egiten dituzte horrelako inbertzioak, ez? Orduan horrek niri pixka zalantzak sortzen dizkit. Baina egia da, ikertzaileontzat kristolako lanabesa dela. Gainera, mundu osoko ikertzaileei irekiko diete aukera horko datuak jaso eta aztertzeko. Orduan, alde horretatik positiboa da.
Nire webgunea erakatzen ari nintzela, pentsatu dut, hemen datuen babesarekin eta honek seguro jende askori zalantzak sortzen dizkiola, guain dela hilabete batzuk Unai Elordi Dalgorekin, baita informatikan doktorea dela, berakin aipatu genuen, aritu zela enpresa pribatu bat Barakaldoko Max Centerren jendearen begininiak aztertzen, eta gero enpresa horri isun bat jarri diotela, eta bere jarduera eten egin behar izan duela. Eta irakurri dudanean hau, egia da, bertako sistema osasun publikoakin lotura duenez horrek segurtasuna ematen dizula, baina azkenean datu pila bat dira, eta ez da zure bankuaren zenbakia edo zure nan zenbakia, baino guri buruzko informazio pila bat ematen ari zara, eta 5 milioi pertsonek ematen balin badute informazio hori, da informazio mordoa, eta hala ere, topatu dut webgunean, lehenengo horri aldean hortxe bideo bat dagoela horri buruz hizketan. Zuen datuak nola babesten ditugun. Horren ere jabedun jakitun badira. Hau da, datuekin jendeak kezka eduki dezakela parte hartzerakoan. Bai, noski, hori horrela izaten da, baina hemen bertan egiten ditugu ikerketetan eta non gizalaginak erabiltzen ditugun, badaude segurtasun neurri batzuk, hain zuzen ere datu horiek babestu ahal izateko, ez? Neri iristen zaienean gizalagin bat, nik gizalagin horren emaila zein den ez dakit. Ni ikertzaile bezala, lagin hori aztertu dezaket, ni jakin dezaket lagin horretan dauden parametro klinikoak zeintzu diren, nik sekulan ez du jakingo lagin hori zeinek eman duen. Bai, ze normalean kodifikazio bat erabiltzen da. Eta hemen banku honetan, Erresuma Batuko banku honetan, antzeko metodologiak erabiliko dituzten zuzen ere datuen babesa erabat ziurtatzeko. Irakurri dudanagatik, pentsatzen dut, beraien helburua dela mota guztietako pertsonak aztertzea. Oda, 5 milioi jarri dutela helburu bezala, baina 5 milioi horrietan egon behar dutela. Gazteak, helduak, minbizi bat igaro dutenak, obesitatea daukatenak, denetarik. Denetarik, bai. Uste dut dagon baldintza bakarra dela 18 urte baino gehiago izatea, bakarrik helduek aldute parte hartu momentuz. Eta bai, populazio orokorra da, populazio orokorrak dituen ezaugarri guztiekin kontutan izan da, ze gaixotasun, ze nolakoa zaren, ze adina, ze gero azken finean nola datu horiek berez laginari lotuta egongo diren, zuk ikerketa konkretu bat bultzatu nahi duzunean, adibidez, nik ikusi nahi dut, proteina bat altu dagon diabetikoa diren pertsonetan. Bat hor estratifikatu dezakezu dituzun datuak, ez? Orduan, ideia da, populazioa oso hartu eta populazio oso horrek dituen ezaugarrietaz aprobetxatuz, zuri interesatzen zaizun bidea egitea nolabait. Baina gu ez gara Erresuma Batuan bizi eta gian entzule batek esaten du. Nik parte hartu nahiko nuke horrelako zerbaitetan, badago biobanko basko deituriko bat. Badago biobanko basko, bai, EAen koordinatzen du ospitaletatik eta ambulategietatik jasotzen diren laginak ikerketara bideratuak daudenak. Ezberdintasun oso garrantzitsu badago, kasu honetan erabat publikoa da, bai, BioF fundazioak eramaten du Eusko Jaurlaritza Osasun Sailaren menpekoa dana, eta nik dakidan erarte, kasu honetan ez da populazio orokorraren lagina jasotzen, bai? Ikerketa proiektu konkretuetara bideratutako lagina jasotzen dira, orduan, segun eta zenolako gaixotasun aztertzen ari zaren, mota bateko edo besteko laginak hartuko dituzu. Bai, orduan, askoz bideratu dutako zerbait izango litzateke kasu honetan. Ondo, hitz egin dugu obeliskoaz, hitz egin dugu Our Future in Health proiektuaz, eta 3. ikasgaia geratzen zaigu dela, ikerketa baten arabera, probablegoa dela emakumeak karrera zientifikoa uztea gizonezkoak baino. Uala, ze sorpresa! Ez genuen inondik inora espero. Sorpresa ikaragarria, baietz. Testu, topatu dugu, zuk ere pasatako testu bat daukagu hemen, eta tira, analisi bat egin dute, uste dut, 400.000 zientzialariekin, 38 herrialdekoekin, eta ondorioa argia dela, ez? Emakumek lehenago guztan dute, karrera zientifikoa.
Bai, hala da, ez da eser berria, genekien zerbait da, ez? Ja ikusi dugu askotan karrera akademikoa zenolako tendentzia daukan, hasieran emakume asko, bukaeran emakume gutxi edo ardura postuetan emakume gutxi, eta kasu honetan argitalpenak aztertzen, gauza bera ikusten dute, ez? Kontua da hemen bai ikusi dela hobekuntza txiki bat urteetan zehar, ez? Hartzen dituzte bi multxo esan dezagun. Lehenengo argitalpena 2000 urtean egin zutenen karrera aztertzen dute, guazen esatea, eta gero 2010 urtean hasi zirenekoen karrera aztertzen dute. Eta 2000 urtean lehenengo artikula publikatu zutenen artean, 5, 10 eta 19 urtetara gehien uzten dutenak emakumezkoa dira, baina gero ikusten dute tendentzia hori nolabait lausotzen dijoala 2010 urtean konparatutakoekin, ez? Horrek esan nahi du 10 urteko bilakaera horretan, egoera pixkat hobetu dala eta emakume gutxiago uzten dutela karrera zientifikoa edo karrera akademikoa denboran zehar. Orduan, hor hartuko dugu alde positiboa, ez? Ikerketaren alde positiboa. Beharko, ze horrelako albistekin, oraindik ere amorrua sentitzen dugu barruan naiz eta badakigun hau gertatzen dela, konfirmatzen duten ikerketak eta irakurtzen dituzenean, pixka bat pena ematen du. Nik irakurri dudanagatik ordea, ez dira zientziako alor guztietan era berean gertatzen. Alor batzuetan desgaste gehiago dago besteetan baino. Bai, eta niri hemen kuriosa iruditu zaiz, berez nire arloan, biologian, bada emakume gehien bidean geratzen diena, ez? Ez nuen espero, baina hala da, ze biologian, igual izan daiteke ere, biologian lan egiten duten emakumeen proportzioa asko handiagoa delako, ez? Baina adibidez, niri harrituta utzi nauena izan da, adibidez, fisika, matematika eta ingenieritzako bezalako arloetan, non emakume kopurua oso txikia dan, horiek oso resilentea dira. Bai, azten dira karrera zientifikoarekin eta badidui 10 urtetara oraindik ere hor mantentzen diela. Gutxi dira, baina baleien karrera mantentzeko gaitasun handiagoa daukate. Ez dakit portzentai arazoa ote dan, baina horrek adibidez niri atentzioa deitu dit, bai. Horrelako ikerketak egitea oso ondo dago, datuak begien aurrean jartzen dizkigutelako eta beraz neurriak ere eta politika publikoak eta hartu daitezkelako horrelako gauza hauei aurre egiteko. Eskerrik asko Izortze Santin, gaurko klasea ere oso interesgarria izan da, guari gara, pixkanaka prestatzen denboraldi amaierako azterketa gainditu alizateko horrezko matrikularekin. Animo, Izortze Santin, mila esker, laizter arte. Bai, agurdan hori, aio. Estarengo izateko prest egon nahi dut ala beharrez ez gara inon topatuko aurren. Abiatu gara Tolosatik Madrilera, Madrildik Bilbora, Bilbotik Iruñera goaz, eta oraindik geratzen zaigu bidaiatzeko, baina Arkakuso, egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon, zer moduz? Ez garen gu jarri dugu hemen atzean nola pixkat goxo abiatzeko, Abesti honetan dago esaldi bat, guantxe abestu dola bolatzek, guantxe entzun dugula, dela, ez gara inoiz topatuko aurrez, naizetan nik zu ikusi gauez, Wow. Ez que negarre egiteko modukoa. Arkakuso, zen zaude? Eguno, pues nago ez tarriarekin pixkat gaizkin ikuste dut. Barkatu, daramazula iraietik. Pues bueno, ez aurreko, da desberdin, aurrekoan galdu nuen ahotsa zuzenean. Honetan ez. Eta uste dut ari naizela pixkat somatizatzen. Lehen maite dutetan, aipatu dut gatazken kontua, eta bueno, atzo gatazka bat eman zen nire inguruan, ez zaizkit gustatzen, baina bai iruditzen zaizkit, esan duan bezala, aukera handiak ematen dituela, elkar ezagutzeko eta norbera bere burua ezagutzeko eta errebisatzeko egindakoa eta nola posizionatzen garen gatazka horretan, eta nik uste dut hainbesteko tentsioa izan duela somatizatu dudala. Gertatzen da, baliteke.
Jo, nik pentsatzen un arkakusok giroa alaituko zigula, eta bapatean, kriston bajoia. Bueno, lasai. Gora bihotzak, eta bera prakak. Bai, emango diozu buelta, arkakuso. Bai, zenago superemozionatua gauza batekin. Bai, zerkin. Bai, ez dakitzuei pasatzen zaizuen, baina TikTokera engantzatuta nago. Ez zait bat ere gustatzen sare sozial hori, osea, iruditzen zait community manager ikuspegitik, nik horretan lan egin dudala, iruditzen zait sare sozial bat dela oso hutsala, ze edukia, osea, ez duzu komunitatea sortzen. Sortzen dituzu biralak. Eta zure eduki bat izan daiteke birala eta izan pila bat ikustaldi, baina gero besteak gainontzekoak ez. Orduan, alde horretatik eta eduki estrategiari begira, iruditzen zait nahiko hutsala. Eta profesional edo ikuspegi profesional hori gabe, ere, iruditzen zait oso hutsala. Baina dagoela oso ongi eginda, zu hor kateatzeko scrollean. Eta ja, ez duzula scroll egin behar. Osea, ez duzu zertan, dago orain botoi bat ematen diozula eta scrolla egiten dizu berak bakarrik. Bueno. Nik eskatu dut featuring. Nik erabiltzet hori. Eire Maia, egunon. Egunon. Gai honek behartzuen Eire Maiaren presentzia. Entzun dut zertzan hori, entzun dut botoiana, eta jabanekin zertzan. Erabiltzaia naiz. Nik esan behar dut ere, erabiltzen nuela eta kontua da, aurrekoan Jokin Pedreño nire lagunarekin hitz egiten, Jokin Pa sare sozialetan, Jokin Azpiko _pa. Esan zian, orain ja ikusgai duzue Pirtuben eta gaur uste dut edo bihar egongo dela YouTubeen bere bideoa egon dela 21 egun TikTok desinstalatuta eta TikTok erabili gabe, eta esan nuen, manzian zer pentsatua. Ordan esan nuen, zer pasatuko litzateke ez kendu, ez desinstalatu, ze igotzeko podcastaren, Amets eta Biok daukagun podcastaren irudiak beharrezkoa dut, baina bai, iPhoneek ez dakit Android gailuek uzten duten pantaila nagusitik kentzea. Orduan, zuk aplikazio horretara sartzeko bilatu behar duzu bilatzailean. Orduan, kentzen duzu nolabait, lehenengo instintiboki ateratzen zaizun ja naturalizatu duzun mugimendu hori de bilatzea sare sozial hori dopamina erantzun bat izateko, eta hack maksimoa egin dut hori TikTokekin eta Ixarekin. Bale, txein, errepikatu kontua da, zuk instalatuta dauzkazula mugikorrean aplikazio hauek, ez dituzu ezabatzen, hor daude, baina beraien ikonoa edo ez dago zure lehenengo pantaila horretan, eta orduan, ez duzu, moia desblokatu eta klik-klak, eta ez zara sartzen aplikazioan automatikoki, ez? Egin behar duzu bilaketa bat, eta, orduan konturatu zara, hemen ikerketa honetan, bilaketa hori egin behar izatearekin gutxiago sartzen zarela TikToken. TikToken, kasi ezer? Osea, pasatu naize, egotea hor, ezer sartzera. Eta, de hecho, ematen dit pereza. Osea, betianek eman dit pereza. Baina bain galdera. Instagram Reelak ikustituzu. Bai, baina ezain beste. Ze dira, da desberdina. Iruditzen zait desberdina. Osea, desberdina Reelsen kontua baizik eta Reelsak hor agertzen zaidan edukia da oso desberdina eta espertzen naiz egite zaidalako oso errepikakorra. Ze hartzen du tematika bat eta erakusten dizkizu hor tematika berdinaren gauzak. Nola egin behar dute gure entzulek zure teknika hau kopiatzeko? Pues, Juan, euren mugikorrera, behintzat, iPhonea dutenak edo iPada dutenek egin behar dute sakatu hola presionatzen ikonoan, eta orduan agertuko zaizu eliminar aplikazion uste dut. Instagramekin probatuko dut. Eliminar de la pantalla principal, ez da? Itxain. Ez que daude bi pauso. Nik desblokatu dut nire mugikorra. Eta hor dago Instagrameko ikonoa. Orain zamatu hola pixka bat, segundu bat. Vibrazio bat sentitu arte. Vale. Eta hor, badago eliminar, ez egongo da. Eliminar
Bai, ezabatu aplikazioa agertzen da. Ez horri. Eta orain aterako zaizkizu 3 aukera edo 2 aukera. Hori da. Que vertigo. Hori da, eta jartzen da. Aplikazioa borratu, Bai, aplikazioa borratu hori gorriz dago, eta gero dago beste aukera bat dela borratu hasierako pantailatik. Vale. eta hori da egin dudana. Eta gero nola berreskuratzen duzu, berreskuratu nahi balin baduzu. Zara, buskar, nire mugikorrean egiten dut deslizatu bera eta ateratzen zait bilatzeko Bai. hori. Eta, klaro, orduan, ja, aplikazio horretan sartzeko behar duzu egin mugimendu gehiago. Egin behar duzu, Juan, bilatzailera, bilatzailean jarri lehenengo letra edo bi letrak, eta zamatu, eta orduan sartzen zara. Orduan, hasierako mugimendu instintibo hori daukazuna de, mano ikustera, pra. Eta gainera eske da oso jebia, ze behin egiten duzula, edo kentzen baldin baduzu guztiz, ikusten duzu norainoko automatizatuta daukazun mugimendu hori. Osea, pero pasada, Niri gertatzen zait, badakidala, begiak itxita, Instagrameko aplikazioa, ze pantaiako ze puntutan dagoen. Total, nik bai. Ez dakit, memoriaz enizuke, ez dakit esaten, osea, kentzen didazu orain, eta ez dakit esaten, lehenengo daukat zarpenak, gero daukat Google, gero daukat Twitter, ez dakit esaten, baina jartzen didazu mugikorra aurrean, eta estalita, eta behatzak automatikoki, klak, egiten duen zentimetro kopuru hau mugimendua, badaki Instagram nun dagoen. Ba, nik behian askat gaina, orduan da, como... Osea, automatiko horrengua. Askotan guria, antzerkian gertatzen zaigu gauza badala, memoria fisiko hori ez, igual testua ez duzu goratzen, eta bapaten hasten zara mugimendu bat egiten, baso bat hartzen, edo zerbait egiten, eta jarraitu, atatzen zaizu oso fluido, ez? Memoria fisikoa oso potente dela. Gure kontzerrotan, igual letrak gogorago baino, bakizuk ja, etorritea, orduan. Izu, kopiatuko dugu, hau. Gonbidatzen zaituztet. Ez baduzu oraindikan horretaraino iritsi, nahi, pues, adibidez nik hasiera batean nituen Eirek esan duen bezala justo menu nagusian, edo ezakit, behan agertzen diren ikono handietan. Eta, klaro, hor da zuzena. Hortikan, exiliatu nituen karpeta batetara. Orduan ja, zen pauso bat gehiago. Gero, kendu nituen notifikazioak. Hori da, egin dezakezuen onena, osasuntsuena. Hori aitortu behar dut. Eta orain pausua izan da hau. Eta isa ere egin dut horrela, ze pena ematen dit isa kentzea, baina nik uste dut isa kentzen bukatuko dudala, ze izan zen Arkakuso jaio zen lekua. Orduan da pixkat gazti gozoa. Alare isa nahiko leku iuna aia bilakatzen. Azken astetan, Oso. Bai, horregatik. Baina, bueno, alternatibak badaude, badago Mastodon, badago Sky Blue, uste dut, bai. Así que... Bueno, ituragatik gaina, Elon Musken menpe jarretuko du. Bai. Edo igual ez? Bueno, ze gehiago kontatu hori guzu. Bueno, esan dut TikTok ikustari utzi dio dala, baina badago... Osea, TikToken ere, osea, niretzat da utxala, baina ere alde birean da fantasia, ze topatu dezakezu nahi duzun gauzetako komunitateak. Adibidez, zuek badakizu zer den witch talk. Pues, zorginen TikToka. Hori da, orduan, eginda komunitate bat, sorginena, eta pues, jartzen dituzte. Pues, aurrekoan izan zela 11aren 11. Pues, nola egin ritual bat, uste dut ikusi nola. Sartu behar dituzu 11 arrozale karteran, eta esan behar duzu ez dakiz. Bueno, horrelakoak, ez? Eta kontua da, egon zela erabiltzaile bat, esan zuela. Ai, ez dakit. Nik uste dut ez zaretela errealak, ez zaretela benetako sorginak. Orduan, erronka botazien, bueno, sorginak balen bazarete, pues badakizue, bota niri malefizioak, eta ea zer gertatzen den. Eta, pues, jendea batu zen, bueno, witch talkeko komunitatea, batu zen, baina zer gertatu zen?
ezan izeneko erabiltzaile honek erronka bota zuena, ezan keixerrek, ez zuela ezer somatzen. Eta orduan saiatu zen urrengo mailara pasatzen, eta orduan topatu zuen TikToken nonbait sorgin mexikar bat, esaten zuela 10 urte baino gehiagoko esperientzia zuela, praktika super aintzinako praktika bat egiten, eta esan zion, venga, ea zer egiten duzun, nik neure burua sakrifikatzen dut. Eta bueno, etzen ezer gertatu, baina zer gertatu zen, pues hainbat sorgin horietako esaten zuten ez ziela eraginik egiten euren sorginkeriak, ze agian vampiroa zelako. Jo, dana benetan. Benetan pentsatzen zuen hau. Bai. Mira, naukazute, nazkatuta. Atzo, eirek Appalachian Mountainsetan agertzen diren izaki beldurgarrietaz hitz egin zigun. Orain barkatu. Aurrekoan agertu zitzaidan barkatu. Orain, arkakusok sorginen TikToka eta sorginkeriak eta vampiroak eta begira, nik gero gauetan ez dut ondo lo egiten, beldurra sentitzen dudalako eta zuen errua da. Beraz, naukazue? Aserre. Guain, nahi pilua, dago, jende talde bat, txakurru esela identifikatzeana, eta ez dakit nolakan izena, teitak inazteala, terren no seke, eta iteituek kedadak, bai, estatu batutan, uste dala. Furriak dira. Hori da, baina te no seke, eta tipa bat esplikatzen, bere aizpa hola identifikatzen zela, eta eskola jute zela izatxa jarrita. Transespeziak, ez? Baina, ez dakit oso modan jarri da, patian. Baina ez urte asko dauzka horrek. Nik ikasten nuenean estatu batutan, asteazkenetan geratzen ziren supermerkatuko atean, egiten zuten furri kedada, eta zen laguntalde bat, eta isatxa, mozorro bateko isatxa bezala, eta belarriak eta hola jartzen zituzen, ze identifikatzen ziren, batzuk aixeriak sentitzen ziren, beste batzuk txakurra sentitzen ziren, bai. Nik uste dut lehiaketak abertzenak egiten salto handiena. Osa, lauanketan ibiltzaia. Ta TikToken pilloa esatatzen azken aste honetan. Osa, ez da gizi basatzen. Ino, esan zerbait. Randoma. Nazkatuta naukate, Ni, egia esan, naho pixkat hemen isilik, ez dut nahi entzuleok ez nuke izan nahi hemen, boomerra eta, baina, pixkat TikTok gozuen mobideek. Es que, sin más. Ikusi. Ez da broma bat. Nola ditzen dira? Therians. T-H-E-R-I-A-N-S. Eta jendia, oza, benetan, me, a cat Therian, minding my own business. Haters. And now she thinks she's a real cat. Bueno, den inglesa barkau. Ingles suma jarra doka, irek. Ez da honen ama ingleseko irakastia labaz pare. Itzi gabe gertu nahi zegia zen, ez dakit zera aipatu, ze nien naiz pixkat boomer eta ez bereziki gustatzen. Bueno, a ver, igual hitza ez da boomer, igual jendea txakur sentitzea eta txakurraren saltoak egiten ibiltzea ez da bien kontu bat. Eta zure etxean egotea 2000 kilometrotara ikusten jende horren bideoak. Hor ja bai da pixka boomer sentitzen naizela. Ze ikustet, Young Peoplek hori egiten dula, da, ez dakit nik pasatzaian gure Young Peopleari, tio. Bordu nire ez Young People, porque... YP, zate YPs? Bai, guai. YP, Serians, ja. Ja, ez, oza... Pi. Bueno, nik horrelako sekzioetan azpitutulo behar ditut. Oia white people, Saren hizkuntzan. YP, hartuta dago. Bai, hartuta dago, YP da white people. Pues... Nik badut galdera bat goiuriren. Tarte hau bereziki... Baina, segundu bat. Tarte hau bereziki gozatzen ariena Julen Goikoetxea dela. Adi entzuten eta erabat murgilduta. Zina zure galdera, Arkakuso? Bai, aipatu du goiurik, aipatu duzu beldurra ematen dizula hemen eirek eta biok ekartzen dizkizugun TikTokeko gauzak, baina jarraitzen duzu Twitter izaten, edo isa, barkatu, zure mugikorrean, zen niri beldur gehiago edo beldur handiago emango lidake, ohera joatea jakinda Elon Musk nire
Mugikorrean da. Egia da, oheratzen naiz gauero Elon Muskekin. Sentitze dugu. Bai, hori egia da, bai, eta isa da leku beldurgarri bat gaur egun egia esan. Pena ematen ditzen lehen asko erabiltzen nuen informazioa jasotzeko eta ideia interesgarriak irakurtzeko, eta orain zabor utxa da, eta pena ematen dit bilaka era honek. Esperantza daukat, zerbait aldatuko dela, esperantza daukat. Eta bai, hor arrazoi duzu. Baina, ez, esken ere beldurra da, ohikoagoa, hau da, mamuek beldurra ematen didate, vampiroek ez, ze nola, Twilight, Crepúsculo pelikula, ikusi nuen neraben nintzela eta, joder. Bueno, horrek igual bai matula beldurra pelikula horrek. Ze guapo amoti hori. Ze guapo Robert Pattinson. Robert Pattinson agertu zenetik vampiroren egiten, niri ja vampirok izidate beldurrik ematen. Etor dadila Robert Pattinson, eta ozka egiten badit lepoan, begira, oso ondo pasatuko dugu. Baina ez dela, bai, mamuak, izaki, menditik ibiltzen diren izaki arraro horiek, itzal luzek, horrek bai adibidez, sorginek ere, porque hemen Euskal Herrian daukagu sorginekin, onak ere badire, eta babesa ematen gut, ez dakit gero itzulpenean, witch to witch, osea, beraientzako ere, witchek badituzte bai alde hon hori, edo bakarrik. Konotazio igual, ez da? Bai. Hemen, Xabi Tolosak esan digu, sartu zerurdinean, ahaztu xite. Baina hemen dagoen berak esan dezala. Xabi Tolosa, egunon. Egunon denoi. Azea, kelarrean montatzen ari garen hemen, Bai, goatzezate, justu ondela este prebata txugitzen izketan, alako izaki mitologiko, eta bai, nahi egia esan Elon Musk, baina beldur gehiago gutxik ematen diate. Hortan, arrazoi amango dizuet. Baina horra ipatu dudan bezala, shitter, oain ditzen zaio, lehen isa, eta oain Twitter, eta hor, shit, ingelesa dakizuen. Wow, inigo 5 minutu laguni gabe. Ez eta rapatu orain arte, wow. Bueno, ondo dago, haizu, hobe berandu iristea, baina iristea. Hoi da azken finen, ez, helburua. Eta orain, badirudi, Blue Sky edo Zerurdin, dagoela pixkatola alternatiba bastante txukuna bezala. Eta nik hor botatzen dut gomendioa, norbaitek egin nahi balin badu. Oraindik sekzioa apartak ez dauka perfila Zerurdinean, iriki beharko dugu. Wikipedia horria badu? Badauka, baina bueno, hoi itzen genuen, hoi tema hortaz sako ditzen beharko dugu ez digu denbora ematen gaurko sekzioa apartan egiteko. Zer da, Juri? Ikusita horrela, esrebinez jarraitzen gaituen entzuleak ikusiko du, gaudela hemen 6 ataltxo bezala, 6 pertsona, 6 etxetxo, eta horrela ez egit, niri horrela ikusita ematen dit gogoa jolas batean ibiltzeko dalako zerbait. Ez? Baina ez egit jolas, baina... Bale, bota dezu, baina proposamen gabe. Bai, osea, ez jolas zehatz bat, baina hola ikusita 6ak hemen gaudela, hemen... Ni asko guzaiz eskirgo jibi galderak eta zure hitzak asmatzeko jolas horiek edo bat biru eta momentu berean erantzun behar dugu, latorako gauzak. Bai. Baina hori streamingekin zaila da ez, batzutan, segundu batzutako laga dago. Nahiko. Botako dut. Aukerekin, esango dut. Vale. Botako dut galdera eta gero emango ditut 3 aukera. 3 aukera. Ados. Nola deklinatzen da egoki Iruñea? A. Iruñeatik. B. Iruñeara. C. Iruñetik. Barkatu, nik zalantza dauk, 3 aukera egiteko bakarra da zuzena? Bai. Iruñeatik da zuzena. Iruñeara. A ver, Juri? Jarri 3ak berriz? Berriro? Ez naiz gogoratzen. Iruñeatik, Iruñeara, Iruñetik. Iruñetik A galtzen du deklinatzerakoan. Eta hori zuzena ikusten duzu? Bai. A ber, ez da. Baina Iruñea izen osoa da. Ez da aulkia edo aulki esatea bezala. Iruñea, bere hortan, ez? A ber, Iruñeara gaizki dago, Iruñera da. Iruñera, bai. Bai. Baina Iruñetik. Zuzenak dira, bai. Iruñetik zuzena da, bai. Bai? Zer dio? Txoin, Pamplonika, ez. Arkakuso, deklinatzerako ia guztietan agaltzen du. Salbuespenen badago? A ver.
Logroño. Inkinatzeko da, Iruñetik, kasu honetan, Iruñeko noren horretan Iruñearen, ze bestela izango zen Iruñeren, eta ez zaudeten itazari, baizik eta hiriaren gauza bat, eta Beti ari gara zutaz, Irune. hori beti, eta beti erabiliko dut galdera hori. Bai, bai, Iruñearen. Ze jolas Baina divertigarria. Iruñera. Bai, pentsatzen jartzen zaitu. Eta balin bazera pixka atola monzoloa, Iruñoño izan zaitezke ere, baita. Upa. Ez, hemen ez dago alakorik. Vale. Hori inoñostiarrako ekarrik, ez? Bai. Gero, Tolosarrei Tolosabe deitze gaituzte. Tolosabe, uf. Bai. Tolosa hemen diote Alkandora eharra. Bueno, bai, nire etxeko Alkandora, egia esan. Oixo, franelazkoa, bai. Mendia hotza. Galdera bat zuentzat. A ber, bota. Hala ere, bota. Bai, Xabi, imaginatu baitu egiten zaituztela. Aha, vale. Eta baituta zaude, bai. eta, zer urdinean, edo ixan, edo TikToken, edo Instagramen edo, aukera ematen dizute mezu bat idazteko, zure kontutik. Eta idatzi behar dezu, mezu bat, guk jakiteko zerbait ari dela gertatzen zurekin. Nik bakitze Hau da, jarriko. etzarela, hau da, nik jartzen badet, adibidez, ez dakit, zegoixoak gaurko kroketak, ni naiz, ez? Nik kroketataz asko hitz egiten dut, gustatzen zaizkit kroketak, ez dakit, Bale, ze jarriko zenuke gu jakiteko zerbait arraroak gertatzen ari dela zurekin, baituta zaudela edo, hau da, zuk berez txiokatuko etzenuken zerbait. Enuken zerbait. Nik adet esan. Venga, eire. Gora gizonak. Nik Xabirena bakite bai, Xabirena izango zen, sekzioa aparta txarra da. Hori bastante txukuna izan litzeke. Baina jarriko nuke, claro, ez notatzeko ni baitu nautenek ez nabaritzeko esango nuke ez pentsatzen edo naiz eta sekzio parta bertan bera utziko dez. Bezu subliminal badagola. Kafeak endu zuen bizitetatik. Ez dakit eskezu bazera horrela Bapatean, ez. Bai. Artikulo bat irakurriet eta konturatu naiz kafeina nivelak eta ez zela bat ere ondo. Artikulo bat irakurri dut eta jartzen du kafe utxa, ola espresoa motxa hartzen dugunok, oso kafeina gutxi hartzen dugula zuen iritziaren kontra. Gorkak nik jarriko nuke Inigo Sokorro. A ver, baino, elburua. Gorka, maitia, zu jarri naizunan jogo naizela zure reskatean. Nik badakit, nik jarriko nuke Iruñeako napolitanatxoak oso txarrak daude. Eta Barañain, izango zen, Iruñako napolitanatxoak oso txarrak daude. Eta zuzendu esaldi hau. Izango zen, Iruñeko garrotikoak oso onak daude. Eta zizur, Barañaingo oso pijotatxungoa da. Ahí va, zizur. Oh my God. Vale. Mutil bat zalegoa naiz, oza, ez dakit nola ikusuzun zuko. Nik ez du parte hartuko zeia honetan, porque nik zeo zer jartzen dut. Ginean argi dago gaizkin dagoela. Jo, gustatu zait, Iruñek proposatu duena, ze gogoratu dit, aspaldi, nire ikastolan irratsaio bat geneukan, eta asmatu genuen fikziozko telesail sonoroa, eta zan Euskaltzaindiaren polizia. Eta kaletik zijoan jende entzuten abertze ze esatezun. Eta ume batek esaten zuen, bai, atzo ikusi nizun, baina zindun zen zan kaso egin, eta burua lertzez zitzaion. Eta, bueno, oso, barkatu, oroitzapenak etorri zaizkit bapatean, eta oso... Igual errekuperatu daiteke sekzio apartarako, igual, Euskaltzaindiaren polizia. Horren urte asko, Nik uste bat gero egin zituztela Euskal Telebistan, igual kopiatu zeuten ideia, segurazki, bai, leheneko iritsi ginen.
Baina, bueno, aizue, galdera, ingo dugu sekzio aparta? Ibanoa. Jakitearen, eske gainera, bueno, gehatu zaitezke, Iruñe, hemen, eta eire ere bai, nahi izan ezkeo, eta... Zeine, indiokerrek idatzi duela, nik sare sozialetan edo zer idazteakin jarraroa da, beraz ez nuke zer berezirik idatzi behar, baina, Hortan, maiekin, bai. Uste nire espresio favoritua dela, lo que diría si estuviese secuestrada. Osea, edo zer gertatzea dela, hori jartzea, hori esatia da, nire espresio favoritua. Naiz, irratian. Bai, hombre, bestia. Ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa. Zure sekzioa. Denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz, eta astera doa, sekzio aparta. Gauza bat, oso itxusia litzateke esatea Xabi, zure sekzioaren gauzarik onena introa da. Bai, oso itxusia izango. Itxusia, barkatu Xabi. Bueno, lasai, a ver, itxusia izatea ez da txarra ere, osea, bizitzean gauza itxusiak egon behar dira, gero baloratzeko gauza politak. Orduan, pues bueno, ez? Jarri hori Blue Skyen, bai. Bai, zer urdina jarriko dugu. Ba, bida, gustatu zait Iruñeren jolas bezala saldu digu, baina berez azterketa bat zan. Hori da. Osea, benetan hor ez da. Eta aprobetxatuko dut hori gaurko gaiari buruz hitz egiteko. Pedagogia da, ez azterketa, pedagogia. Ba, azken finan edukatzen, ba, justu horretaz hitz egiteko asmoa neukan, ze noski, azterketak zertarako dira. Osea, gezki pasatzeko, baina azken finan badago helburu bat eta da ebaluatu ahal izatea edo demostratzeak zuk jaso dituzula nolabaiteko ezagutzak, bai. Ezagutzak. Hori izango litzateke ideia. Baina, bueno, hortan sartu horretiken. Aurreko astean paradoxa batekin etorri nintzen, ze niretzako azterketei buruz hitz egitea zan, nik nahi nun bizi zertzan azterketa batea presentatzea prestatu gabe. Eta horregatik 3 urtetan lehenengo aldiz enun prestatu saioa. Gezurra zan, ze berez prestatuta zegoen. Baina orain bigarrengo paradoxa bat etorri zait, eta da, aurreko astean ikasi nuen guztia eta prestatu nuen guztia dagoeneko ahaztu zait. Eta hori zen hitzaio gertatu azterketa bat. Irizial proja. Ez da, gauzak dauzkat, baina zen hitzaio hori gertatu. Osa, azterketak gauza hori dauka txarra, gaude otxuta, orain sistema edukatiboa orain arte izan den bezala, orain egia da aldaketa batzuk daudela, edo badaudela mugimendu batzuk hori aldatu nahi dutenak, baina urte askotan guk bizi izan deguna, edo bentsat gure adinekoak, nizte hemen badaukagu nola adin sorta heterogeneoa, esango denuke, erakutsi digutela, bum, ikasi, aldezun guztia, memorizatu, azterketan bota, eta gero ze, aztu zaizu. Eta hori da, aste batetik onera, ja, kasi aztu zaizkit aurreko estan prestatuta neuzkanak, hemen nota pilo bat neuzkan, eta bain institut ez da ulertu ere egiten, hemen apuntatu da. Gertatzen zait, esnatzen naizela gauetan horrela, sustoarekin, ikasi behar ditudalako, ez ditudalako oraindik ikasi Espainiako erreka eta ibaiak. Eta gero goatzen naiz, Espainiako erreka eta ibaien azterketa ja pasazela, eta gai ditu nola, eta listo. Baina, bastante traumatikoa. Trauma daukat, eta... A ber, pasazan azterketa ofiziala, baina eguneroko azterketa hor dago. Orain gertatu da, danaren asuntoarekin, ez dakit zein izan zen, usted Pepeko ordezkariren bat, edo portabozen bat, aipatu zuen danaren edo Woldeen erruetako bat izan zala, ez dakize ibaien agentzia hidrografikoa. Eta esan zuen, Andaluzietik pasatzen zen ibai bat, baina Valentziatik pasatzen etzana. Eta, klaro, jendeak esan ziren plan mesedez, no zoaz. Zoik uste duzuen Maik ikasi zuenetik eirek ikasi zuenera ibai berdinak egongo diala? Ez, nire garaian, zegoen bat, Ebro desbideratuta egin, ez dakit, Valentziara eta Zeraman, eta gu azterketa baino lehen, esaten genuen, ostra, eta azterketa baino lehen aldatzen badute, eta iten badute trasbase hori, igual, azterketa guzti. Bueno, Plutorekin gertatu da, baina Maiek dioena, edo haren nigok jarri duena, hor argi dago, gure garaian Pluto ikasi genuen planeta bat bezala, eta nik ez dakit zeadina dukiko du neirek, baina... Ba, uste dugu ikasi genula, baina justo hortxe zeola, kendu bertzuela, hortik izan zen bai. Claro, gizarte aldatzen da, eta... Herrialdekin gertatzen da baita, ez? Baita. Txekiar Errepublika, eta Txekoslovakia, eta bai.
Ba hori, ez da zer pasako den Palestinarekin, digan urte batzutara, hor argi daukagu. Ba, kontua da, azterketei buruz hitz egitearen editoren, eta galdetu nahi dizuen lehenik eta behin, noiz egin zenuten, zuen azkeneko azterketa, edo ze oroitzapena dituzen, edo ze perfil daukazuen, ze, klaro, azterketeta presentatzeko modu asko daude, eta nik, ez dakit, apostu bat egitearen. Esagun nuke adiz, Goiuri dara tipikoa, esaten da, oso gezkiata zait, eta gero 10 bat. Bai, asko pegatze jo. Bai, mesedez, nuski. Nik uste dut hori pegatzen diola gehiago Iñigori. Ez, barkatu. Inigo, beha defenditu aurretik, nire apostu esango nuke, Inigo da, azterketan jarri die 8,7 eta reklamatzea junda, esan ez, nik jakin nahi dut zergatik daukaten nota hori. Nota iotzea jotea. Ez. Claramente. Ez, Inigo da, ez du nahi ikasten, ez du bat ere ikasten, eta azterketa iristen da, eta 8,7 ateratzen du, hola, sonatzen diolako behin klasean hau aipatuta, aitak kontatuta ez dakit zer. Eta isilik, ez reklamatu gabe, eta inorri ez ere esan gabe, juten dana, etxea de. Etxera oso pozik. Tiripitri, 8,7. 8,7 atera duelako. Ez zuen hau espero, ez da Pluto planetako azkengo biztanleak. Eta ez duelako merezi. Eta beste gauza, nik ez dut ikasi horrelakoak inoiz ez ditut. Alegia, nahiko porsako ematen dit azterketa atariko krisia transmititu nahi duen jende horrek. Ikasi balima ezu, osondo. Ikasi ez balima ezu, osondo. Ez balimak izu zerbait, nik esplikatzei izut, balima dakit. Baina hemen dramak ez. Bueno, joder. Ados nao, batzuk hor transmititzen duten, nahi dute beraiek zulora eraman... Gainera, bizi izan ditu, 18 urtera arte eta, uste, badaola jende desente azterketa asko aprobatu zituela nire laguntzaz, eta behin baino gehiago horria ondoko maira pasa, eta horrelakoak, Euskal Telebistako aurkezle ezagun bat, behin zuzenean entrevistat egin zidala, esan nio nahizu, izen ez dut esango, nahiz eta orduan esan nuen, zuk batxiergoan niri esker gainditu zenun, ez da, igual, bai. Eta gero aldiz, pixkat, fakultatera iritsi nintzenean kontrakoa, bihurtu nintzen hor, igual, irauli izan dena, eta nik gainditu non karrera askotan, hori, beste ikaskide batzuk utzitako apunte, eskema, azken orduko azalpen, eta holako gauzekin. Nik sentitzen nuen, bigarren eskuko drama. Hau da, azterketa... Bigarren eskuko drama. Azterketa egin... Drama guala, pop. Sentitzen zara, esaten zu, ze ondo, justo galditu dute, banekiena, eta ondo, justo gai hau gehien menberatzen duena zen, eta justo hori galdetu dute, ze ondo, eta ateratzen nintzen, hortxe, tope, autoestima, kanpo atea, eta beste ikasle batzuk lehenago bukatuta, kanpo ondo denak. Eta bapaten hasten dira. Hirugarren galderan erantzuna zen Antanan Aribo. Eta laugarren galderan erantzuna ze jarri dezue, 7 edo 13? Nik 13, bale. Bosgarren galdera erantzuna zen Shakespeare, ez da? Eta, nik jarri dut, Shakespeare, niri iruditu zait Cervantes dela, egia da, Shakespeare zen. Eta errepente inoiz ez zuen bat egiten, han kanpoan komentatzen zenak, nik idatzitakoarekin. Eta ni ateratzen nintzen, high on life. Super ondo egin dut. Eta gero dena hori izaten zidaten, eta nik enuen drama sentitzen, ze benetan pentsatzen nuen dena ondo zegoela, eta orduan zalantzak hor sortze zitzaizkidan. Ez azterketaren aurretik, momentu horretan, eta orduan azterketaren emaitza jakin arte, nahiko gaizki pasatzen nuen, ze sortzen zizkidaten ingurukoek zalantza hoiek, eta aitortu behar dut orokorrean nahiko ikasle fina izan naizela, eta nola edo ala, agian erantzunek ez zuten bat egiten hor komendatzen genituenean, baina nik ez dakit ondo argudiatzen dituen edo zer, ondo nota honak jasaten dituela. Baina zan, bigarren eskuko drama, nik enuen sentitzen horrelako drama besteekin komentatzen hasi arte. Claro. Nik esango anekdota bat, dana definituko una, behin guziko ziretan alarma bat jarri nun filosofiako azterketa banekalako, 8 eta 4 sartzen nintzen klasea, ez naunitzen, 8 eta 10 egun eserre ikasi, jo nintzen klasea neharrez, maripi, lo hartuet, eta ez eserre ikasi, no seke, inun azterketa da aprobatu inun. Hori da, karrera.
Nire biografian, nire eskolatik botan induten, 14 urte, bai, baina nire notak oso onak ziren. Baina, karo, aspertzen nintzen gelan eta molestatzen nuen pio bat. Eta oso gazte hasi nintzen lanean, gero bueltatu nintzen poiatzea, eta gero izan nintzen irakaslea. Antzerkin nola ikasten, irakasteko. Hori da. Kurioso buklea eta paradoxa. Alde hortatik, bai, galdera, bueltatu zinean berriz ere zehoz ikastera, zemuz egin zitzaizun buelta? Izugarri ona, porque ya zan helburu konkretu batekin. Claro, eta hor beste garantzia bat hartzen dizu. Nik irakasle bezala asko eskertzen dut jende pixkat helduxeagoa dauketenean, edo ikasketak utzitako jendeak gero buelta egiten duen, eta gauzak oso serioski hartzen dituzte, eta asko laguntzen zaituzte klasean. Eta hor... Nik karrera ikusentzunezko komunikazio bukatu nun, zegokidana baino, 9 urte beranduago, eta 10 bat edabideetan lan egiten aritu ostean, dagoeneko bat dokumental estrenatutan nituen, koiztetxe bat martxan, eta baino, esan nun, ostras, karrera bukatu behar dezuelagon batean, nera maneukan ja, 3 hilabetez behin ansiedadea jota emakumeako txaua, Zuk esango zen dion, baina ez du ez eraldatzen, eduki. Eta egia da, ez zuen ez eraldatzen, baina baina Bolonia zetorren, eta horren 2014an planteatu nun karrera bukatzea 3 kolpetan. 2014, tamasei izan, azkeneko aukera, gradu aurreko lizentziatura kontzeptu hura bukatzeko. Eta horren, Euskal Herriko Unibertsitatera traslado expediente eskatu nuen, eta antxe, eta horren, basan egiten 3 urte horiek, batzutan klaseak zeuden, eta gero ja klaserik gabeko ikasgaiak ziren, dozentzia gabeko asinaturak. Eta egia esan nik ere orduan akaso gozatu nuen pixkat ikasteaz. Ze ordura arte karrera 18-22 arte horretan edo. Enuen bat ere gozatu, enintzan bat ere ondo egon, Iruñan bizi nintzen, eta egia esan oso hiri arrotza egin zitzaidan, gero deskubritu dut, baina momentu hartan nien egoen, hiri hura nola baite nere ganatzeko, eta baita ikasketak gerora gozatu ditut, eta Iruñe, erreinuko hiriburu ere gerora hasi naiz gozatzen eta dastatzen, baino bai, oso hiri arrotza egin zitzaidan, ez hiriagatik, ni uste ni neun egoelako arrotz edo, bai. Bueno, eta zati hori ikasten zenuen lekua ere pixka eta arrotza delako, da Iruñeko zati arrotza nola baita esatea. Ojo, esgintze neuronala egin duela Iruñek deklinazioan, Ipiduzor esgintzetxo bat, Salto triple. Bueno, kontua da, nik daukadala trauma testekin. Nik uste dut ez dudala test bat ere gainditu nire bizitzan. Baina, eske nire burua doa oso azkar. Dago informazioa asko, etengabe, Orduan, zehaztasunak ez eskatu. Ez eskatu. Nik garatzeko adibidez, ekainan egin nuen nire lehenengo posaketak. Hezkuntzako posaketak. Eta hor, ez nuen aurkeztu nintzen lehenengo aldiz aurkezteagatik. Ikusteko ea nolakoa zen froga, eta esan nuen. Pues jazta, joaten naiz, daukadanarekin. Eta uste nuen, joango nintzela sinatzera eta jazta, eta garatzeako aztenez, pues, horrego nintzen. Claro, eta garatzen, horri buruz, batez ere, denborerik gabez geratzeko, bi gauza komentatu nahi nituan. Alde batetean, testarena gustatzen zaize, nik berez askotan testak jartzen ditut, ez oso enrebisatuak, baizik, daudelako test asko, nun hitz bat erabiltzea edo beste erabiltzeak zulora zakartzalako. Nire kasuan, jartzen ditut testak, demostratzeko, datu basikoak eta ulertu dituzula. Eta saietzen naiz ni, ez dakit ondo edo gaizki dago, baina nire azterketetan jartzen ditut gauzak pixkat grazierekin. Azken finean, demostratzeko ulertu dutela edo ez. Adibidez askotan, beti siglak galdetze balin baditut, beti jartzen dut, edo saietzen naiz, azken adiotan jartzen aukera bat PEC, PEC, badakizu orain hemen erdalduentzako, por el culo jartzen. Eta ikasle batek PEC jartzen balin badu, demostratu dit, ez daukala ideierik ere. Edo beste gauza bat oso errexak. Hemen daukat, aurreko azterketan jarri nun galdera bat, merkatu bat definitzeko garaian, 70 urtetik gorakoentzat jartzen balin baduzu ikerketaren bat edo, ze variablea izerabiltzen? Fisikoa, demografikoa, sozioekonomikoa edo jubilatua. Eta, klaro, eta parra egiten dute, eta, bintzat, kentzen die
tensio puntu hori azterketan. Azken finean, ikasi dunak edo kontzeptuak ulertzen ditunak, erantzuten du normal. Eta kentzen zaie, hori, tensio berezi hori. Baina jartzea bale badezu dena, nun aukera guztiak duda sartzen zaizun edo, en plan, esta vas a pillar, eta horrelakoetan, ez dezu disfrutatzen. Eta, hori, saiatzen ez horrelako gauzak egiten. Eta jartzen dira badidez, legatz zaporeko txikle bat komerzializatuz gero, ez dakize badakize, eta jartzen dira, eta ikusten dituzu, zeurpegi arraroa jartzen dituzte, zerbera egiten adibidez. Ikuso jartzen ari dena. Horixe bera. Edo, bastakit, jartzen, orain modan dagoen jendea sartzen. Eta adibidez, enpresa bat montatu nahi dizu, elkarte anonimo bat, eta Rosaliak dauzka 160 akzio, bat gialek 120, eta nik beste 120. Eta jartzen dut, erabaki bat hartzeko garaian, zenek dauka arrazoi gehiago. Rosaliak gehiago daukalako, bat giale eta nik bi gehalako, eta horrelako galderekin. Orduan, hor, kontuatzea nun badakienak demostratzen duen, nahiz eta test bat izan eta edo ez dakienak direktamente esaten duen, nire jarriko eta fuera. Baina, bueno, hala ere, garatzeko asuntoetan. Garatzeko asuntoak berez ondo daude zuzentzeko zailak dira, eta exigitzen, buruarekiko bentsat desgaste emozional handia daukate garatzekoak. Eta nik, anekdota honekin bukatu nahi dut, azkeneko aldiz oposaketetara aurkeztu nintzen nean, asko ikasi gabe ere jo nintzen, baina bapatean tema bastante txukun atera zitzaiten, eta nik ere garatu nuen, Luñek esan duen bezala. Zer pasatzen da? Oposaketetan oso zorrotzak dira. Nun markak eta ezin dituzu jarri, eta oso kontuzibli bertzea. Ketuma, horrekin. Kristona da. Ezagun bat daukat, nun berak horri bat bukatzen zuen bakoitzean, puntu bat bakarrik, jartzen zuen horri bukaeran. Horri hau ja bukatuta daukat. Eta azterketa bukatzeko ordu erdi falta zen, eta gainetik beratu zion ebaluatzaileak, eta esan zion, ez, hori markatuta konsideratzen da. Idatzi berriz dena. Ordu terdi idazten, estizimat horri zera mazkin, eta berriz dena esi berri zen zuen. Baina, bueno, aprobatu zuen, behintzat, baina eske... Eta nire kasuan zer pasatzen da? Ni nitzela egiten dena, bastante txuku, nire hola harrituta, eta faltazian 10 minutu dola bukatzeko, eta bibliografia jarri behar da. Eta momentu horretan, enez goatzen. Nola, enegon asko ikasita, enez goatzen, bibliografiako ezer. Baina, jarri nahi nun, ze hor asko puntuatzen dizue edukiaketan ondo estrukturatuta dauden. Eta nik, zehozte jarrikoet bibliografian. Eta, demostratzeko APA estiloa ezagutzen detela, nere liburua jarrikoet. Ze azken fian, nere bibliografia, nere liburua jarrikoet. Eta tonto ezalan nik jartzen naiz, esto se ha hecho 1000 veces, nere komikia, Xabi Tolosa, dena jartzen dut, editoriala, eta bapatean kontuatzen naiz. Ni tonto naiz. Oposaketetan, hau ez da marka bakarrik da, nire izena jarri dut oposaketetako horrian. Osea, da, debekatuta ez da, ultra mega Claro, baina deskurtzalin bada, sinatzen ari naiz oposaketak. Eta hori da, debekatuta, baina a tope. Eta nien plan, tonto naiz, borratzean nikoa, eta justu orduntxe esaten dute, utzi boligrafoak mai gainean, bukatu da. Txuri jartzen naiz, aiama, eta inor konturatu gabe, slate of hand egin nun, eta borratu nun, gainetik tatxoi gigante bat jarri nion, eta, gero ondo baloratu zieten. Enon aprobatu, ze azken bilen gero beste azterketak edo zauden, baina momentu hori izan zen, gero pasan nun, atxalde osoa esan ez, tonto naiz. Badezu boligrafiko, Juri? Tonto naiz. Tori hau eta tatxatu, ze bukatu da gaurko saioa. Xabi Tolosa, Diazte barru ikusiko du elkar, Arkakuxo datorren aster arte, Eire Maia Manterola, ez dakit noiz arte, horredi sorpresa daude zuretzako, Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunera arte, Goiuri Zeizarandi astelener arte, eta entzuliok bihar plazer baduzue, goizeko 10:05, hementxe, naiz irratian, bigarren kafean, aze plazerra hartu duguna, ala, zaindu asko, orain informazioaren txanda, hementxe, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.